Hirugarren gradua kendu diote beste euskal preso bati. Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzak, Loakoako gobernuko justizia sailak presoari emandako hirugarren graduaren aurka fiskaltzak jarritako helegitea onartu du eta ondorioz berriro espetxean sartu dute. Azken aldian, hirugarren graduen kontrako helegite ugari izan dira Auzitegi Nazional Espainolean, fiskaltzak sistematikoki errekurritzen baititu. Eixo guztioi, eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. 2021 urtearen erdialdetik, hirugarren graduen gradua indargabetzen dietelako, espetxera itzuli behar duen 9. presoa da Asier Rodríguez Santurtziarra. Sarek deituta, manifestazioa egingo dute ostiral honetan Santurtzin, arratsaldeko 7:00 espetxeratzea salatzeko. Otzamai gabe bat, baino latzago, ta urteak egun baino gehiago, 574 oheuts, samina zabaltzan. Batzuen ustez ordaintzan, dagokien zigorra. Politika alorreko beste berri bat, Rodolfo Ares, PSeko buruzagi ohia zendu da 78 urte zituela. PSeko buruzagi izan da, azken 2 hamarkadetan paper garrantzitsua jokatu zuen Euskal Herriko politikan. Bera zen alderdiaren buruetako bat, Jesus Egigurenek eta Arnaldo Otegik Txillarreko elkarrizketak hasi zituztenean. Loiolako negoziazio prozesuan PSeko negoziatzaileetako bat izan zen Egigurenekin batera. Genebako negoziazioetan ere Batasunako eta etako ordezkariekin bildu. Halaber, Ares Barne sailburua zela hil zuen ertzaintzak Inigo Kabakaz, Atletikeko zalea, futbol partida baten ostean gomazko pilota batekin. Nik nire bete beharra bete dut, hori zen esan zuena urte bete geroago. Eta Beatriz Artolazabal justizia zailburu eta Gasteizko EAJaren hautagaiak beste ekitaldi bat baliatu du, oraingo honetan ikastola baten urteurrena etaren jatorriaren aurka egiteko. Frankoren aurrean indarkeriarik gabeko errebeldia modu asko zeudela adierazi du kaikuak janztea esaterako. El nacimiento de la violencia de ETA como respuesta a la dictadura franquista no fue inevitable, fue un error. ETA fue un error desde su mismo surgimiento y, por tanto, ETA lo único que causó fue dolor y sufrimiento para todas las partes. Basoka luzea ekarri duten adierazpenak izan dira, atzo Artolazabal justizia zailburuak esandakoak, askoren iritziz frankismoaren zurik eta suposatu dutenak erabatean, eta hain zuzen ere frankismoaren, baina batez ere bigarren frankismoa deiturikoaren 60 eta 75. hamarkada arteko errepresioak hain zuzen Gasteizen izandako eragina aztertu du Javier Buzez historialariak. Bere tesia liburu batean argitaratu du orain. Bataiaren bestalboan bat egingo dugu berarekin, Javier, eguerdion. Eguerdion. Bueno, 100 biktima identifikatu dituzu. Kasu askotan izen abizenekin agertu dira liburuan. Honen garrantzia azpimarratu duzu baita ere. Bai, hori izan helburua, ez? Helburu nagusia izan zen hori, gertaera historikoa baita ere importantea da jakitea non diktator eta ze politikoki nola zegoen asuntoa, baina batez ere nire ideia zen identifikatzea izen abizenarekin frankismoaren errepresioaren biktimak, ez? Denbora asko daramagu ikerlari askok ikertzen gerra eta gerra osteko errepresioa, eta dirudite bukatzen dela errepresioa, frankismoaren errepresioa bukatzen dela 1945 edo bigarren mundu gerran, baina ez, diktadura luzeago izan zen, gutxienez 80 hamarkada iraun zuen, eta nire helburua zen hori, azken urteko frankismoarekin biktima lokalizatzea. Bai, azken urtetako lana izan da, lan luzea, lehenik eta behin tesi batean, orain liburuan argitaratutakoa, baina nolakoa izan da onaino heltzeko bidea, badakigulako ez, frankismoan gertatutakoak jakitea, egia bilatzea, ez dela bat ere erreza. Ez, zaila da, oain bakizue ze legea dauden, ez? Amnistia, sekretos ofiziales eta lege hauek guztiak oztopoak dira ikertzeko, ez? Eta batez ere ikertzen badugu
azken frankismoko garaian, ez? Hori, paradogikoa da, oain errezagoa da ikertzea gerrausteko errepresioa azken urteko errepresioa baino, ez? Eta, hor politikaren erabakia da, zuk ikertzen baduzuetako violentzia, frankismoko garaian ere bai, ikertzen badezu ate guztia daukazu irekita, baina ikertzen badezu frankismoaren errepresioa, ateak itxita daude oraindik, zoritxarrez. Honek guztiak ere zerikusia dauka relatoarekin, ezta, Javier? Bai, hor dago, azken finean hemen liburu honetan edo tesi honetan dagona da motibazioko violentziaren sustraia azken hamarkadakoak, Euskal Gatazkaren lotuta, eta behin eta berriron saiatzen dutena da, zentro memorialetik edo beste instituziotik da, Euskal Gatazka hori ukatzea, ez da existitu, hemen bakarrik egun da violentzia bat, eta etarena, eta hemen demostratzen da datuekin nondik datoz, nondik dator azken hamarkadako violentzia hori, azken hamarkadako Euskal Gatazkaren historiko horretan, violentzia hori guztiak, eta hemen daude datuak, eta nik uste demostratzeko edo errelato partzial hori edo interesatua desmontatzeko modu hoberena da, ikerketa on bat egiten, ez? Gipuzkoan jarri duzu fokua, Gipuzkoan hain zuzen frankismoak eragindako hilketa eta represio guzti horretan, zeri erantzuten zion? Gipuzkoa izan zen, nire datuekin Gipuzkoa izan zen errepresio gogorrena Gipuzkoa izan zen, ez? Zergaitik oposizio indartsuena zegoen Gipuzkoan ere bai. Orduan, gero eta oposizio indarragoa, fuerteagoa, gero eta errepresio gogorrena, ez? Eta hori datuekin daude, Euskal Herrian errepresioa oso gogorra izan zen, baina ikusten baditugu datuak, konprobatzen baditugu datu konkretuak, torturaren kopuruak, kontseilu gerrak, detenituak eta Gipuzkoan hor dago. Orduan, errepresio hori izan zen erantzun bat, erantzun represibo bat oposizioaren kontra, oposizio antifrankistaren kontra. Badatu guzti horiek bilduta orain liburu batean, Javier Buzes, eskerrik asko, azalpen guzti hauek gurean emateagatik eta zorionak lanarengatik. Zuei, eskerrik asko. Eta 5 urte geroago, Kataluniako urriaren bateko independentzia erreferendumaren egunean, poliziaren kargak ikertu dituen epaileak amaitutzat eman du instrukzioa. Magistratuaren ustez, nahikoa zantzu daude Polizia Nazionaleko 55 funtzionario akusatuen aulkian ezartzeko Bartzelonako bozketa eguneko oldarraldiagatik. Bestalde, Ukrainako gerra fase berri batean sartu da, Alemaniak eta Ameriketako estatu batuek tankeak bidaliko dituztela iragarri ostean. Mendebaldetik borroka orga modernoak jasotzetik, Ukrainak emandako eskeronaren aurrean, Kremlinek ziurtatu du porretera bideratutako plan batela.
Gurera itzulita Seaskak mobilizazio erraldoia iragarri du udaberrirako. Iraiaren 14an egin zuten bilkura Parisen, Euskararen erakunde publikoko ordezkariek eta Ipar Euskal Herriko parlamentariek azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko besteak beste. Pozik atera ziren hautetsiak jaso zuten harreragatik eta epe laburrean erantzun bat izango zutela esan zietelako. Baina 4 hilabete baino gehiago igaro dira ordutik eta Parisek mutu segitzen du. Mespretsu hutsa dela salatu du Seaskak. Desobedientzia bidetik segituko dugu, ez dugu amor emanen alde hortaik, baina aurten ere beste urrats bat nahi dugu, izan da mobilizazio erraldoi bat, antolatuko duguna udaberri untan, erakusteko ez gira gu bakarrik, ez bakarrik ikasleak, erakasleak, burasoak, baina bai herria osoa hor dela horrelako aldarkapen sustengatzeko. Azterketen gaia ez da simbolikoa bakarrik. Aurren eskubide kontu bat da, hizkuntzen eskubide kontu bat da, eta eskubide kontu horiei ez diete erantzun nahi Parisetik. Eta ekonomia gaiei helduta, gaur hasiko da Gipuzkoako metalgintzako hitzarmenaren negoziazioa. Negoziazio mahai ofizialaren lehenengo bilera izango dute arratsaldean, Adegik eta ELAK, LABek, Comisiones Obrerasek eta UGTek. Sindikatu bakoitzak plataforma bat eratu du eta batzarrera euren eskaerak eramango dituzte. KPIa bermatzea ezinbestekotzat jotzen dute sindikatu guztiek. Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioa hastear dago. Negoziazio maila eratu dute dagoeneko eta lehenengo bilera urtarrilaren 26an izango dute Adegi patronalak eta ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Sindikatu bakoitzak plataforma bat eratu du eta batzarrera euren eskaerak eramango dituzte. LABek adierazi duenez, edukiz betetako hitzarmena nahi du. Honekiko da edukiz betetako hitzarmen bat izatea. Ez akordio bat, garen garaian zerbait bermau eta aurrea egiteko ez, iruditzen zaigu badala Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena astindu bat emateko. KPIa bermatzea ezinbestekotzat jotzen dute sindikatu guztiek eta krisia gaindituta gainera enpresa askotan irabaziak 7 aldiz gehiago handitu direla langileen soldatak baino ohartarazi du Comisiones Obrerasek. Gaur egun ja enpresek onurak atera dituztela, enpresa askotan 7 aldiz gehiago akumulatu dira onurak, benefizioak langileen soldatak baino. Zentzu horretan beharrezkoa da KPIa bermatzea. Eskaerak baina haratago doaz eta ELAK aitortu duenez, erronka ez da erraza izango. Orduan, ikuste dugu erronka ez dela erraza izango. Negoziatzeko prest daudela ohartarazi dute sindikatuek eta beste lurraldetan ez bezala, Comisiones Obrerasek espero du patronalak negoziazioa ez blokeatzea. Agilitatean oinarritutako negoziazio bat izatea, eta patronala maila ez blokeatzea. Momentuz ez dago batasun sindikalik, hala ere ELAK ez du baztertzen. Baturak indartuko gaitula iruditzen zait, saiakeran betitea hor ikusikoa. Bai, posible bai. 2022an sinatutako hitzarmen negoziazioa ELA eta patronaren artean egin zuten eta gerora LAB, ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek ituna sinatu arren, LABek argi du ez duela onartuko Adegik akordioa sindikatu bakar batekin adostea. Ez egon hartuko akordiok sindikatu batekin bakarrik adostea. Bestalde, Globo janari eta erosketa banaketa enpresak hainbat milioi euroko isunak pilatu ditu. Oraingoan, 57 milioi euroko isuna jarri dio Espainiako gizarte segurantzaren lan ikuskaritzak autonomo faltsuak enplegatzeagatik eta atzerritarren lan irregularragatik. Hala ere, isunek ez dute Globoko langileen irregulartasun egoera konpondu eta LABek bide penalari ekinda fiskaltzak orain Bartzelonako prozesuarekin batzea erabaki du. Globo, janari eta erosketa banaketa enpresak hainbat milioi euroko isunak pilatu ditu. Oraingoan, 57 milioi euroko isuna jarri dio Espainiako gizarte segurantzaren lan ikuskaritzak autonomo faltsuak enplegatzeagatik eta atzerritarren lan irregularragatik. Ja hemen reinzidentzia badago, temeridade argi badago. Madrileko salaketa hau edo, santxino hau, lehenengoz hartzen duela aintzat irregulartasun guzti horien egoera edo hauen alta esen motea, hau badakigu hasieratik emoten den realidade badala. Baina Globok jarraitzen du legeari men egin gabe. Auzi asko ditu gainera zabalik. Hori bai, epai eta ebazpenek argi utzi dute Globoko langileak ez direla autonomoak.
beste konturako langileak baizik. Egoera horrela, Espainiako lan ikuskaritzak ez du baztertu enpresaren aurka bide penala irekitzea. Por supuesto, a las empresas que vulneran reiteradamente no solamente las normas laborales, que esto ya lo conocíamos, sino que además se rebelan frente a los trabajos de la función pública, en este caso en la Inspección de Trabajo, pues desde luego actuaremos con el peso de la ley. Labek dagoeneko abian du bide penala, bada fiskaltzak Euskal Herrian hasitako bidea Bartzelonako prozesorekin batzea erabaki du. Hala, otsailaren 2an, Labek deklaratuko du bertan. Izunek ez dute momentuz Loboko langileen irregulartasuna konpondu, eta beharginek erakundeen partetik jasotzen duten babesgabetasunez ohartarazi du sindikatuak. Babesgabezi bat sortu egin dela ere instituzioengatik. Zeren salaketa hauek eta santzio hauek badatoz gizarte segurantzak izandako galerak edo kontraprestazio horiek osatzera. Baino ez da esaten argita garbi langileei jaio egiten zaiela eskubidea eskatzeko retan egindako aportazioak. Hau ez da ofizioz egiten eta ez egiten dei masiborik. Eta kultura alorrean apirilaren 17an Falla Antxuki Handiak Kadizen hartuko du Maxarien 24. edizioa. Asteazken honetan jakinarazi dira lehen fasean hautatutakoak. quiere salvarse, huye de mi lado. ¿Consentís en renunciar a la corona, sí o no? ¡Infierno por esta traición! ¡Un espejo! Entre las numerosas pacientes que traté durante aquellos años, Rosa Teresa será seguramente la más interesante. Dicen que los músicos son ciervos heridos. Rosa Teresa es un nombre mortaja. Yo le voy a llamar piedra. Ay, tarara loca, muévela. Patuak elkartu gintuen, igogailu batean. Haupa. Kaixo. Zer pixutan azatz? Laura genera. Nire bai. Nik emango diot. Barkatu, Ateak iste. Eta antzerkitik pantailetara egingo dugu salto, Gaizka Izagirre Gaztezuloko zuzendariak ekarriko dizkigulako 2023ko film eta telesailik interesgarrienak. Gaizka, eguerdion? Kaixo, eguerdion. Bueno, telesailetatik hasita. The Last of Us, gutako azkena. Zombi telesail bat da, baina ez zoiko formatuan, ezta? Zango genuke. Bai, egia da, bueno, promozio eta kanpaina aldetik segurazki leku guztietan ikusi dezuela, HBO estrenatu duelako urte hasieran. Aitortu behar dizuet, berez, bueno, pixkat mesfidati negoela estrenaldi honekin, ze traba guztiak zeuzkan, porrota izateko, zergatik, bueno, zuk ondo esan dezu moduan, bueno, zombien telesail bat da, baina bideojoko batetik zuzenan edaten duena, hau da, berez, existitzen zen bideojoko baten egokitzapena da. Horrek suposatzen du, atzean dauden zaletu guztiek, nolabait, beste ikusentzunezko askorekin gertatzen moduan, zaleak dira oso sutsuak onerako eta txarrerako, orduan. Era horretako zaletuak nolabait gilotinarekin, edo pixkat oso kritiko sartzen dira horrelako proposamenetan, ez? Hori alde batetik, bestetik, oso saga ezaguna da, oso arrakastatxua. Eta hirugarrena, berez, jatorriz oso zinematografikoa zen jada bideojoko hau. Orduan, traba guzti horiek gainditu eta hala ere, niri bikaina iruditu zait, orain momentu honetan 2 atal soilik eman dituzte, nik, bueno, gehiago ikusteko aukera izan dut, eta esaten dizuet ziurrenik 2023ko telesail, bueno, zerrendetan egongo dela, eta, bueno, zombiak aipatu dituzu, desberdintasun nagusiena da, bueno, kasu honetan telesail formatua dela, noski, baina kasu honetan zombi edo infektatu edo nadalakoiek ontxo batetik sortzen direla, hau da, telesaila 1978an hasten da, bueno, zientzilari batzuek eta epidemia edo pandemia bat iragartzen duten unean, nahiko ezaguna egitzaizkigu gorazaltzen diren hainbat gauz, eta diote, ontxo batek nolabait gizakiaren garuna xurgatu eta zombi moduko batzuan bilakatzen dituztela. Telesaila
2003 salto egiten du, pandemiak eztanda egiten duen unean, eta 2023an da, une honetan girotzen den unea. Telesaila oso ondo egina dago, bereziki gomendatzen diet, noski, genero horren fanak direnentzat, baina bestetik ez da beharrezkoa bideojokoa ezagutzea edo bideojoko horretara jokatu izana, guztiz independientea da formatua eta oso ondo funtzionatzen du, eta iruditzen zait bere denbora hartzen duela pertsonaiak aurkezteko eta erakusteko, eta ea nola amaitzen den, oraindik ez dut osorik ikusi eta falta dira tal batzuk, baina oso biribila iruditzen nahi zait momentuz The Last of Us telesaila hau. Hori alde batetik, beste telesail bat ere Happy Valley, thriller poliziar bat, 3. denboraldia estrenatu berri dena, eta arrakasta handia izaten ari dena gainera, ez da, zergaitik? Bai, alde batetik, berezeki gustatzen zaizkit, Ingalaterriketik estrenatzen diren telesailak, eta are gehiago thriller eta thriller poliziakoak. Zergatik, Britainiarrek badute abilezia berezi bat telesail motzak sortzeko, erritmo bizikoak, frenetikoak, eta normalen ez dute gehiegi luzatzen telesailaren gidoi hori, ez? Baina kasu honetan Happy Valley, 3. denboraldia estrenatu da, azteko oso interesgarria, telesail hau estrenatu zen, esango nuke orain dela 7-8 urte, lehenengo denboraldia izan zen, eta emakume protagonista indartsu eta oso interesgarri bat sortu zuten, Sarah Lancashire aktore protagonista dela. Lehen denboraldi hartan kontatzen zen, ustez oso lasaiaren herriska batean ordena ezarri behar duen polizia bat da protagonista, Sarah Lancashire, Catherine Catwood, umea hil zaio eta, hor utziko, ez dit spoileretan sartuko, baina baiketa bat tarteko, hortik aurrera, apur bat, Cohen anaien kutsuak zipristinduta, erritmo bizia, gidoi aldetik biraketa ugari, eta oso telesail ikusterraza da, eta segituan harrapatzen duena. Eta orain estrenatu denez, 3. denboraldia, aproposa irudituz eta hau ekartzea. Kontuz spoilerrekin, bestela azerretuko dira ikusentzuleak. Jende asko azerretzen da, bai. Filmei buruz, The Menu, menua pelikula, ez da? Menu bat tartean, janaria tartean duen pelikula, zer gertatzen da pelikula honetan? Bai, bereziki gustatzen zaizkit ikusentzunezkoak ikusentzunezkoetan janaria ikustea, sukaldaritza ikustea eta jendea jaten ikustea bereziki gustatzen zait, plazerra sentitzen, egia esan nik uste modan daudela, era honetako ikusentzunezkoak, baina kasu honetan osagarriak nahiko desberdinak dira, azteko aktoreak, Ralph Fiennes, Anya Taylor-Joy, azken hau ezaguna egin zen The Queen's Gambit telesailari esker, eta kontatzen duena da, pelikula honek kontatzen duena da, Disney ikusgai daukazuena, munduko jatetxerik ezagunena baino, ospe handia duen jatetxea, jatetxera doazen pertsonaia batzuk kokatzen dira tramaren erdigunean. Jatetxe hori dago uarte batean eta oso jatetxe esklusibo da. Bataz beste uste eta aipatzen dela, $2,000 inguru pertsonako balio duena. Telesaila azten da, pertsonaia horiek nola doi joazten area, diruduna dira, nahiko, privilegiatuak, klase sozial oso altukoak, eta tartean ateako duten menu hori, nolabait, beraien artean estanda batera egingo dute. Hau, hontan bai ezin dutela spoileretan sartu, ze etengabe gertatzen dira gauzak, baina esan behar dizuet, apur bat thriller eta beldur eta umore beltzera jotzeko joera duen pelikula dela, beraz ez pentsat drama bat ikusiko dezuenik, baizik eta gehiago, ez dut esango beldurrezkoa denik, baina, pixkat umore beltzetik jotzen du. Oso gozagarria iruditu zait, oso erraz ikusten dena, asteburu horrela euritxu baterako oso aproposa bi orduko pelikula hau ikustea, The Menu, bai. Drama handiagoa badu, zuzendari korear batek zuzendutako Decision to Live pelikula edo film horrek, ez da? Usteko erabakia, maite mintzearen gaineko filmak zer kortatzen du honek? Bai, argi eta garbi esango dizuet, egunotan zinemara joateko asmoa badezute, nire iruditzen zait, hau, une honetan dagoen pelikularik onena txarteldegi guztian. Hau da niretzako 2022ko ekoizpena delako, iaz egintzen pelikularik onena, Ego Korea, kasu honetan, zuk esan dezun moduan, eta zuzendaria Park Chan-wook. Park Chan-wook, bada bertako zinema egintzaren zuzendari oso importante bat, mugarra izan zen, pixkat Oldboy pelikula, eta gerora egin zituen beste batzuk, eta kasu honetan thriller bada, maitasun thriller bat esango nuke, haure hilketa batetik abiatzen da, baina ustezko hilketa horren edo hildako horren emaztearekin polizia nagusiak sortzen duen erlazioak, nolabaiteko, tentsio uneak sortuko ditu. Iruditzen zait,
maixulana esatea agian gehiegi da, baina pelikula biribila, bikaina, eta iruditzen zait, lenguaia zinematografikoa dagoela zukutua hemen azken mutureraino, eta niri iruditu zait, zoragarria pelikula, The Decision to Live. Zinemara joateko hor gonbitea, eta beste bat ere, amaitzeko, The Wall, bale, Euskarretarako ere favorito dena, ez? Zer azaltzen du? Bai, hau, gaur gomendatzen zuet, baina bihar bertan daukazu, Ego Euskal Herriko zinemaretoetan, Ipar Euskal Herrian ustez beranduago iritsiko dela, The Whale, Brendan Fraser protagonista duena, Brendan Fraser mundu guztiak ezagutzen du, batipat, 80ko hamarkadan oso ezagun egin zen, ikono bilakatu zen iaia, George de la Jungla, eta era horretako pelikula pixkat traketxekin, baina denok ikusi ditugunak azken finean, ez? Baina batean, aktore hau ostrazismoan erori da, galdu egin da, tipo desagertu egin da urte luzez, egin ditu pelikula txiki batzuk, Crash eta tarteko, baina batean The Whale ezainatu du. Darren Aronofsky zuzendaria duen The Whale. Loditasun arazo oso larria duen pertsonaia gorpuzten du, badu pixkat Brendan Frasertik pertsonaia hau, berak dioenez, berak ere asko gizendu du eta bar. Eta, bia puntu horretatik kontatzen duena da, bere alabarekin duen erlazio hori nola hautsi den, eta pixkat erredentzio barkatu, aukera bat izan dezaken ala ez bilatzen ari da, ez? Aronofsky da zuzendaria, hau importante da esatea, ze, Aronofskyren ikuspegia beti da oso berezia, Black Swan, Mother, The Gurrester bezalako pelikulak zuzendu dituelako, eta bere ikuspegia bada oso pertsonala, eta bada pixkat egile zinema, ez, Aronofskyren kutsu hau. Hau bihar bertan esainatzen da, pelikula gogorra da, ez da ikusteko erraza, hau agian mundu guztiari ez zaio gustatuko, baina Brendan Fraseren interpretazioa ikaragarria da, eta nik apustu ingo nuke, ziurrenik aurtengo Oscar saria berak eramango duela pelikula honekin. Bueno, ikusiko dugu Oscar hori eskuratzen duenela ez, baina behintzat gu badaukagu zerrenda polit bat, egiten duen notzari aurre egiteko, bai etxean eta bai ere zinemaretoak betetzen jarraitzeko. Gaizka Izagirre, mila esker beste behin horrelako proposamenak gurera ekartzeagatik. Zuei, eskerrik asko, plazera. Bai, hurrengo arte. Eta gaurko musika zuzenean saioan, Joseba Irazoski eta Petxi musikariekin izango dugu hitzordua, Bonberenea ekintzak zigiluaren babesean argitaratu duten disko txikia ezagutzeko. Koldo Otamendi aurkezleak emango dizkigu xehetasun guztiak. Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Joseba Irazoki eta Petxi izango ditugu protagonista, elkarrekin kaleratu duten disko txikiar aitzaki hartuta. Donostiako Doka aretoan aritu ziren bi musikariak eta arratsean, soinu proba egin aurretik, elkarrizketa hau burutu genuen. Gauean, kontzertuko irudiak hartu genituen, erreportaje mardula osatzeko. Bi musikariak aspalditik ezagutzen dira, baina Bonberenearen proposamena hartu zuten disko txikia osatzeko. Bonberenea etxokupatuak 25 urte bete berri ditu, eta bide horretan, disko berezi batzuk aterako dira urtean zehar. Petxi eta Irazoki batu dituen diskoak 4 kantu biltzen ditu. A aldean Irazoki dago. Luka bertsioa egiten du, Susan Vegarena eta bere kantu berri bat. B aldean berriz, Petxi. Honek ere, 2 kantu sartzen ditu bilduma berezi honetan. Alde batetik kantu zar bat berreskuratu du, bere lehen diskoetan agertu zena, bertsio akustikoan. Honakoan aldiz, rock kutsu eman dio. Bestetik, kantu berri bat ere barrenatu du lan honetan. Bonberenea leku berezia bi musikarientzako. Petxik 20 aldiz jo du bertan. Eta zuzeneko disko hainbat grabatu ditu. Irazokik berriz 26 aldiz aritu da Bonbereneako agertoki lanean. Bakarka, bere banda lagun, Aton Rumbarekin, Rafa Arroeren ondoan edo beste hainbat musika egitasmoetan. Esan bezala, holako lekuak ezinbestekoa dira musika sortzeko eta musika zuzenean ikusteko. Eta Bonberenea etxokupatuaren 25 urte hauek aitzaki ederra dira horrelako guneak aldarrikatzeko. Esan bezala, gaur gauean musika zuzenean telebista saioan, Joseba Irazoki eta Petxi. Gabeko 10 aurrera, hemen, 11 telebistan. Hortxe, beraz, esan bezala musika zuzenean saioan, Joseba Irazoski eta Petxi gaurkoan horiekin edo aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta bueltan izango gara laster, orain arte.
ze garbitu egin behar du, gauzak ez dira beraiek, bakarrik txukunduko. Eta gunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Eneko Kaie, Foro Sozialeko kidea, eguerdion. Kaixo, Leire, eguerdion. Bueno, Foro Sozialak amaitutzat eman du bere ibilbidea, hala adirazizten duten larun batean Durangon eginiko ekitaldi horretan, hausnarketa prozesu baten ondotik etorri den erabakia, baina batez ere aurrera pausoak eman direlako baita ere, ez? Lau esparruetan batez ere, armagabetzean, biktimen alorrean, presoen alorrean, eta memoriaren alorrean ere. 10 urte askorako ematen dute, asko gertatu daiteke 10 urteetan, perspektibarekin begiratuta, zein izan da azken hamarkadan emandako pausuen argazkia? Bueno, nik uste dut eta hori bebai Foro Sozialak aipatu izan du, aurrera pausurik garrantzitsuen izan da etaren armagabetzea eta desegitea, 2017an eta 2018an, eta gero baita ere, biktimen esparruan eta presoen gaian hausian baita ere, eman diren aurrera pausu garrantzitsuak, ez? Eta adostasun berriak sortu egin izana baita ere, nik uste dut balorean jarri egin behar dugula, bai adostasun politikoak eta baita ere sindikalak eta herri mugimenduetakoak. Hori da, urtarriaren 21ean zapatuan jakitera eman genuen Durangoko ekitaldi horretan, baina nik uste dut garrantzitsua dela aipatzea baita ere ekitaldia baino lehenago gizarte zibilarekin topaketa bat antolatu egin genuela, eta topaketa horretara eragile sozial asko etorri egin zirela, euskalgintzakoak, kulturakoak, elkarte memorialistikoak, eta bar, eta hori balorean jarri behar dugu baita ere, azkenan ibilbide hau kolektiboa izan delako. Elkarlan hori izan delako onaino iristea bultzatu duena, ez? Hori da, nik uste dut sortu egin diren azkenengo urteetan agertoki berriek, aukera eman dute adostasun berriak eta konfiantza berriak baita ere eraikitzeko, eta horregatik Foro Sozialak erabili duen metodologiaren bitartez baita ere, eta metodologia hori ezaugarritzen dute esate baterako korapioak identifikatzea, korapioak identifikatu ostean nazioarteko beste esperientzia batzuetatik ikastea eta gomendioak egitearena, ez? Nik uste dut metodologia horrek lortu duela hori konfiantza berriak sortzea eta eragile ezberdinek bat egin dute Foro Sozialaren lanarekin, ez? 17 entitatek osatu dute Foro Sozial iraunkorra sortu zenetik eta gaur arte beste norbanako pertsona asko baita ere, baina gero hori Foro Sozialaren komunitatea oso anitza eta handia izan da, ez? Eta ibilbidea kolektiboa izan da. Nolako izan da ibilbide edo prozesu hori? Gogorra izan da? Gogorra izan da, nik uste du momentu askotan gogorra izan dela, gogoratu behar dugu lehenengo urteetan, blokeo anitzeko egoera batean geundela, Madrilgo gobernuak politika eta neurri oztopatzaileak bazituen, orduan horrek ez zuen bat ere errazten, eta gero azkenengo urteetan, eta Foro Sozialak zilegitasuna irabazten joan dan bitartean baita ere, presioak asko modu askotakoak izan dira, ez? Jarraipenak, entzuteak, bileren eta akta batzuen filtrazioak, eta bar, ez? Orduan ez da lana izan, eta gero batez ere etortzen ginen baita ere krispazio handiko urte batzuetatik, eta konfiantzena aipatzen dudanean horrezagatik da baita ere, ez? Konfiantzak berrera ikitzea ez delako lan erraza, elkarrizketa asko, baita ere lasaitasunez hartutako prozesu bat izan da, eta kontuz, josteko prozesua baita ere. Biktimen alorrean esaterako diozue, biktima guztiek egia, justizia eta reparazioa izateko eskubidaren inguruko adostasuna zehazten ari dela, dagoeneko. Bai, kontuan izan behar dugu Foro Soziala 2013an egon zen lehenengo Foro Soziala eta sozialetik sortutako 12 gomendioak betetzeko sortu egin zela. Eta aipatzen duguna balantzean eta hartu dugun erabaki horretan, 12 gomendio horietatik 11 beteta daude edo betetzeko baldintzak sortuak dira, ez? Eta horietako bat da biktimena. Biktimen kasuan, balorean jarri nahi dugu, eta baita ere gainontzeko ardatzetan Foro Sozialak asmatu dituen baita ere tresnak
eta metodologiak eta ekimenak, ez? Biktimen kasuan entzunaz bizikidetza eraiki, ekimena martxan jarri izan genuen, eta ekimen horretan 23 topaketa egin dira, biktima ezberdinen arteko elkarrizketa, empatia, entzutea, eta bar sustatzeko, ez? 59 bat biktima parte hartu du izan dute ekimen horretan, eta bai, nik uste dut hori betetzeko bidean dagoela, eta gero baita ere egia da estatuko biktimek sufritzen duten diskriminazioa oraindik gainditzeko bidea geratzen dela, ez? Gu badakigu eta azkenengo egunetan, albistea jakin zenetik hainbat mezu jaso izan ditugu, eta badakigu gauzak egiteko oraindik pendiente daudela, baina etapa berri batean gaudela bebai uste dugu, eta etapa berri horrek tresna berriak behar dituela, ez? Aipatu dituzu, ezta, ustekabean topo elkarrizketa prozesu horiek, dinamika horiek, biktima desberdinen artekoak, aurrera eraman dituzuenak, mugarri bat izan dira horiek? Bai, nik uste dut, ezberdinen arteko elkarrizketak modu sosegatu batean entzuteko, aukera gutxi izan ditugula herrialde honetan, ez? Orduan nik uste dut mugarri garrantzitsua izan direla, erabat. Eta ekimen horiek lagundu dute baita ere, bizikidetza demokratiko bat eraikitzen. Hainbat topaketa antolatu izan dira, ez? Biktimen topaketetaz gain, ustekabean topo topaketak, eta hor baita ere foro sozialak martxan jarri zuen sufrimenduaren kartografia integrala, gero 2021 batean martxan jarri genuen baita ere prozesu bat bizikidetza demokratikoa eraikitzeko konpromiso sozialarena, eta prozesu horretan hainbat gizarte eragile parte hartu zuten, mahai inguru publikoak egin izan ditugu, eta baita ere azpimarragarria da ikusi ez diren gauza asko gertatu izan direla baita ere bidean, ez? Sukalde lan asko egon dela, bai? Harreman berriak sortzen, harremanak sortutako harreman horiek zaintzen, eta adostasun horiek zaintzen, eta bar. Eta zentzu horretan, balorean jarri baita ere, azkenengo 2 urteetan, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita ere Nafarroan martxan jarritako 2 prozesu diskreto, pribatuak izan direnak, baina baita hori ideologia ezberdinetako eta bizipen ezberdinetako pertsonak parte hartu izan dute prozesu horietan, ez? Baina eta berriro errepikatu duzuen izan da, memoria inklusibo hori sortzearen behar hori, ez? Eta horretarako esaterako adibide bat izan dira dinamika hauek dena den, prozesu gogorrak izan dira biktimentzako beraientzako, ez? Gatazkaren ondorioak lehen pertsonan bizi izan dutenentzako, zenolako irakaspenak edo mezuak bidali dituzte zure ustez gizartera? Nik uste dut, mezurik garrantzitsuena izan dela, gure artean hitz egin ahal baldin badugu, segatik politikarien artean, ezin da. Eta segatik oraindik ere, politika gintzan krispazio egoera batean gauden, ez? Eta nik uste dut hori izan dela, irakaspen garrantzitsuena. Gero, bestetik, tresnak behar direla baita ere, eta neurriak behar direla, publikoak, gure erakunde publikoetakoak, biktima askoren mina sendatzeko. Eta nik uste dut hori kontuan izan behar dugula. Horrezegatik da horren garrantzitsua egia, baina baita ere erreparazioa, ez? Eta sanazioan nik uste dut hor bide luzea daukagula oraindik egiteko, ez? Eta gero, beste mezu bat izan da, biktima ezberdinak mahai batean eseri direnean, beraien artean sortzen den empatia, ez? Sufrimenduetan jende asko elkar topatu egingo dau. Eta nik uste dut hori balorean jarri dugula baita ere ekimen hauekin, eta eskerrak eman biktima guztiei ekimen hauetan parte hartzagatik, eta gurekin bat egiteagatik baita ere. Lehen eta bigarren mailako biktimak ez egotearena, memoria kritiko hori inklusiboa izatea, guztiak bertan egotea, desmemorian ez jaustea, hori eziek izan dira helburuetako batzuk, baina badirudi ez, behin eta berriro bueltatzen dela beti errelatoaren bataila hori, batez ere Espainiatik, ez? Sentsazio hori izan duzue? Bai, eta momentu askotan gertatu izan da, ez? Horrezatik baita ere
nik uste dut Durangon aipatu izan genuela, ez? Aurrera pausu bi eta bat atzera, ibi garera momentu oro, ez? Ardatz batean aurrera pausuak ematen zirenean, beste batzuetan atzera egiten genuen, hori, krispazio egoera horretara bueltatzen zirelako hainbat. Orduan, egia da, memoria inklusiboa izan behar dela, foro sozialak abenduaren 17an 10 gomendio aurkeztu zituen Donostian, Miramar Jauregian memoria inklusibo hori eraikitzeko asmoarekin, eta nik uste dut adostasun batzuk badaudela. Hau da, errelato bakarraren ideia agortuta dagoela, errelatoak eta kontakizunak inklusiboak izan behar direla, errelato eta kontakizun guztiak kontatu beharra eta entzun beharra dagoela, eta kontakizun eta errelata horiek baita ere iraganaren autokritika edo begirada kritiko bat izan behar dutela. Orduan, nik uste dut irizpide edo zentzu horretan adostasun horiek badaudela, eta gero baita ere memoria inklusiboa eraikitzeko aldeko testuinguru batean gaudela, eta hor begiradak dokumentua, Eusko Jaurlaritzak egindako begirada dokumentuak balorean jarri izan du foro sozialak. Errelatoren bataiaren edo kontakizun bakarraren ideiaren desegite horretan, badira adibide garbiak, ez esaterako bertsio ofizialak ofizialki desuestatzen ari direla pixkanaka, edo eta torturak ere ofizialki aitortuak izan direla, dena den oraindik ere hortxe dago sekretu ofizialen legea, ez? Hor dago sekretu ofizialen legea eta foro sozialak baita ere hainbatetan errepikatu dugu sekretu ofizialen lege hori aldatu egin behar dela. Eta nik uste dut pixkanaka aurrera pausak eman direla baita ere erakunde publikoetan. Aipatu izan dut, egia da krispazio gora batzuetan edo batzuk bizi izan ditugula urte hauetan zehar, baina azkenengo 2 urteetan, 3 urteetan baita ere biktimen alorrean, presoen egoerare dagokionez, nik uste dut aurrera pausuak handiak direla, presoen gehiengoak Euskal Herriko kartzeletan daudeia da, egia da bidean zailtasun berriak agertu izan direla, Audientzia Nazionalean, graduen progresioan, eta hor badaude baita ere burutu beharreko etzerako lan batzuk, baina biktimen alorrean esaterako hori erakunde publikoak aipatuta, Eusko Jaurlaritzaren legea, 12/2016 legea, edo Nafar gobernuko 19/2019 legeak, nik uste dut aurrera pausu handiak dira baita ere estatu biktimen erreparaziorako, eta aitortzarako. Orduan, nik uste dut hor, baldintzak sortuak daudela aurrera egiteko. Larun batean ere aipatzen zenuen, agian lotxati zamarrak izan garela memoria inklusibo hori sortzerako edo bultzitzerako orduan, adostasunik zergaitian, gertakarien zergaitiak adostasunik ez dela egongo, hortik abiatuta, zenolako pausoak eman beharko lirateke politika gintzan zure ustez? Nik uste dut, nik foro sozialaren mezuarekin bat egiten dut, etapa berri bat, tresna berriak behar dituela. Politika gintzan nik ez dakit, azkenean foro soziala dinamika sozial baten moduan sortu zen, eta hori izan da azkenengo 7 urteetan, eta foro sozialak egusten duen mezua da, jendarteak aktibatzen jarraitu egin behar duela, bai politika gintzan, eta erakunde publikoan, eta baita ere arlo judizialean, sortu behar diren aldaketa guzti horiek, eta eraldaketarako nik uste dut jendarteak badaukala sormena, batez ere Euskal Herrian, aurrera pauso horiek emateko, eta horri egiten diogu referentzia, tresna berriei edo tresna berriak aipatzen ditugunean, herri eragileak direla hori bideratuko dutenak. Eta horretan baita ere, nik uste du balorean jarrian nahi dudala leire, foro sozialak lagundu duela baita ere foro sozialaren kide izan diren entitateetan ahalduntze prozesu batean. Nire entitatea esate baterako, ni garapenerako gobernuz kanpoko erakunde batean egiten dut lan, ez geneukan Euskal Herrian bakegintzaren beharra gure agendetan txertatuta, eta orain badaukagu. Horrezagatik baita ere, mesua ez da foro sozialak bere lana amaitutzat ematen duela, hori egia da, foro sozialak amaitutzat ematen du bere lana, baina entitateak hor jarraituko dugu, eta nik uste dut bide hau osatzen jarraituko dugula, eta horretan bebai foro sozialak lan handia izan du. Era berean, foro sozialaren sorreran, duela 10 urte aipatu duzu, 12 gomendio kaleratu zirela, horietako 11 betetzear edo betetze bidean daudela, zein da
oztopo gehien duena, edo 12. hori zein izango litzateke? Memoriarena, aipatu izan duguna, ez? Horre momentu batean, non larriak ziren ondorio batzuk konpontzen ari diren, horre relatoaren bataia handia da, ez? Eta hori da, memoriaren ardatz hori da, zailtasun edo oztopo gehien dituena, ez? Eta ikusiko dugu, horretarako tresna berriak sortuko dira. Ziur. Munduan dauden beste bake prozesuekin alderatuta, suposatzen dugu bide honetan ere bide lagun izan dituzuela, eta adibide, eta protagonista ere izan direla era batean edo bestean. Desberdina izaten ari da Euskal Herriko bake prozesua? Bai, erabat, eta nik uste dut armagabetze zibila, hor bake bideako elkarteko Anaiz Funosak, sortu zuen hitz hori, edo kontzeptu hori, armagabetze zibila. Nik uste dut armagabetzaren ostean argi geratu zala, prozesu hau berezia izango zala, aztertzeko moduko prozesu bat, eta hori ere Foro Sozialetik jakin izan dugu, herrialde ezberdinetan bakegintzan diharduten hainbat erakundek gure prozesua ikertu eta ikertzen eta modu berezi batean jarraitu egin dutela, eta herrigintzatik sortu den prozesu bat prozesu bat izan delako baita ere, ez? Eta beste bake prozesu batzuetan jendartearen parte hartzea aldarrikatzen denean, jendartea hemen izan da Euskal Herrian prozesuan aurrera egin duena, ez? Eta korapilo horiek askatzeko metodologiak, tresnak, ekimen ezberdinak asmatu izan dituena, ez? Eta nik uste dut hori balorean jarri behar dugula baita ere, ez? Eta horrezari berezia izan da. Eta markada batean, ez? Lortu diren aurrera pauso guzti horiek lortzea, ez? Espero zenuten hasiera batean puntu honetara heltzea? Bueno, ez dakit, espero genuen ala ez, puntu honetara iristea. Gu garapenerako gobernuz kanpoko erakunde bat izan da, eta beste bake prozesu batzuk lagunduta, Kolonbiakoa esate baterako, hemengoa azkar izan da, ez? Eta Durangon baita ere, nik uste dut horren sentsazioa bebai bazegoela, ez? Herri eragile batzuetan. Azkarra izan da, azkenean 7 urteetan gauzatu da, egia da duela 10 urte foro sozial edo bake foro horiek antolatu izan zirela, lokarri eta bake bidean bitartez, eta beste entitate batzuen bitartez, baina foro sozial iraunkorrak 2016an aurkeztu egin zen, urrian, aieten. Orduan, 7 urteetan gauzatu da, desegitea, armagabetzea, desegitea, biktima eta presoen inguruan sortu diren adostasun berriak, eta korapilo askoren askatze hori, ez? Ez dakit, espero genuen ala, ez? Baina nik uste dut gauza asko gure alde jarri izan direla baita ere bidean, ez? Nahiz eta oztopoak egon, hori, Madrilen gobernu aldaketa, ez? Eta azkenengo urteetan gobernu progresista bat izateak baita ere lagundu egin du, Frantzian sortutako adostasunak baita ere iparralden lagundu egin dute, bidai lagun izan dira prozesu honetan, eta gero foro sozialarekin bat egin duten entitate eta foro sozialaren komunitatea osatu duten hainbat eragilek lagundu dutela. Eta nik uste dut horren emaitza izan dela, baita ere, eta aipatu beharrekoa da, iraian Katalunian foro sozialak eta jendarteko beste eragile askok sari bat, aitortza bat, jaso izana IZIP bakearen saria Euskal Herrian bakegintzan eta bizikidetzaren alde egindako lanagatik. Eta hamarkadanen ostean, esan duzu ez, foro sozialaren bidea amaitutzat emango duzuela, lekuko aldaketa edo nahi duzuen bezala, baina zenolako pausak emango dituzue ziklo honi amaiera emateko? Zein izango da hurrengo pausua? Bueno, oraindik ekimen batzuk edo prozesu batzuk itzi behar ditugu, martxan jarritako prozesu batzuk itziko ditugu, besteak beste behatokia izan da, presoen auziaz hitz egiteko eta arazoetaz eta beharren inguruan hitz egiteko eta oztopoak baita ere ikusarazteko sortutako tresna bat, txosten bat, orduan azkenengo behatokio bat argitaratu egingo dugu. Nafarroan baita ere antolatzen ari dira jendarte zibilarekin topaketa bat, Durangon egin genuenekoa modukoa, eta gero 6. foro soziala eta azkenengo foro soziala antolatzen ari gara martxoaren 17
eta 18. Eta hor izango daia foro sozialaren azkenengo agerpen publikoa, eta foro sozial horretan balantzea egingo dugu, eta baita ere prozesu honetan ateratako ikaspenak. Eta nazioarteko komunitatea baita ere gonbidatuko dugu, bidai lagun izan ditugulako urte guzti hauetan. Eta fase berri bati hasiera emateko, tresna berriekin. Bai, hori entitateen esku utzi dugu, hor zapatuan urtarriako eta batean jendarte zibilarekin egindako toparketa horretan ariketa bat egin genuen erronka berri horiek identifikatu ahal izateko. Erronka horiek dokumentu batean jasoko ditugu eta baita ere balantzaren inguruan eragile ezberdinek egindako gogoetak, eta horiek izango dira, sortzen diren tresna eta sortzen diren ekimen berrietarako oinarria. Orduan, gu horre prest gaude, foro sozialeko entitateak bebai borondatea agertu dute orain arte egindako lanari jarraipena emateko, eta nik uste dut hori bermatua egongo dela. Eneko Kaie, foro sozialeko kidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuri, Leire. Hurrengo arte. Bai, agur. Bizikeltan normalean ere erakutsi itzen dizute. Karneta ateratzeko ere bai, mediku izateko ere bai, bertso eskolak ere badaude, konservatorioak ere badaude. Erantzun hau bain dela 30 urte edo sanon aurreneko, baina kurioso egiten zait, eta zergaitik ez da idazten ikasiko. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik dago Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da, Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebinu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta zagarzuku inguru ekoitzi dituzte. Zagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurrek urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, zagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo zagarren kalitatea. Aurten beroaldia dela eta lehortea dela eta egon dira agian zagar gutxiago eta agian tamainoa ere murritzagoa izan da, baina kalitate aldetik gorputza handiko zagardoa irten da eta tanino gehiagokin eta oso gozoa. Graduazioa ere apurtxo bat altuagoa da, eta baina dateko erreza dago, gozoa dagoelako, eta nire aita hasi zen zagarrondoak landatzen duela ja igual 30 urte edo, eta pizkanaka, gero eta gehiago landatzen joan zen, eta zagar gehiago biltzen joan gara, eta orduan iritsi zen momentu bat, duela 15 urte, erabaki zutela zagardotegia aurrera eramatea eta egitea. Hasieran bakarrik zen zati txiki bat, zagardotegi txikiago bat, kupelak zeuden orain sukaldea dagoen lekun, eta pizkate beste modu batera, eta orain ja onditu dugu duela 4-5 urte onditu genuen pizka zagardotegia, eta produkzioa ere onditu genuen. Eta orain nik eramaten dut ere, laguntzarekin, familiako laguntzarekin, eta horrela da. Hemen ditugu zagarrondoak, ditugu 3.000 zagarrondo inguru, finka ezberdinetan, eta horrekin egiten dugu zagardo guztia. Azkenean gu zagardotegi txiki bat gara eta ez dugu ere litro gehiegi egin behar. Azkenean pizkanaka goaz handitzen eta guk egiten dugu gure zagardoa. Eta daramagu urte desente gure zagarrondoa bakarrik erabiltzen eta horrek ere animatzen gaitu jarraitzera. Guretzat azkenean zagardotegi txiki bat gara eta horrela eta txotxak ematen du aukera pizka bat ere zabaltzeko zagardotegiko mezua eta zagardotegiko kultura, eta hori guretzako oso garrantzitsua da ere jendea gure etxera etortzea, disfrutatzera, jatordu gozo bat hartzera eta nola ez, zagardoa probatzera. Izan dira urte nahiko zailak, pasan urtean ere txotxa egiteko garaian, hasieran zeuden ere delimitazioak, eta esen izan txot denbora di normal bat hasieratik, gero ja joan zen hobetzen egoera eta gero eta hobeto, eta ja urten ja
heldu gara momentu baten ja normaltasunera iritsi garela eta hori asko eskertzen da, bai guretzako eta bai jendearentzako, hori argi dago. Egin behar izan genituen ez gauden ohitutako gauza batzuk ere, egoerak zailtasunak eduki ditu jendea elkartzeko orduan eta pitxarrekin eta beste restrikzio batzukin aritu gara. Baina, azkenean moldatu gara, gero ere saiatu gara salmenta beste modu batetan ere egiten, etxe joaten eta beste historia bat, baina postasunez bukatu da eta espero dugu berriz ez bueltatzea. Hasi ginen pizkat propaganda egiten sareetan eta horrela, sagardoari irteera emateko eta jendeak oso ondo erantzun zuen. Adibidez, norbanakoek eskatzen zuten sagardo kutxak eta guk furgonetekin eramaten genituen etxetara. Azken finean, normaltasunera heltzear geundenean eta jendeak oso ondo erreakzionatu zuen. Agian ezen izan normaltasun guztiarekin, baina jendea etorri da asko bazkaltzera eta sagardoa gaztatzera eta egia esan posi gaude. Erreserbak jendea hasi da deitzen eta horrela eta joan dira betetzen batez ere larun bat eguerdiak jende guztiak nahi du ordun bazkaldu eta orain pizkanaka gauak ere hasi dira deitzen jendea eta igandetarako ere bai, así que poliki badoa aurrera. Gogo askorekin lan egiteko eta hori, sagardoa egin dugun lan guztia jendeari dastatzen ematera gogo askorekin, hori da. Eta hori ikusiko da, gero jendeak ea nola reakzionatzen duen, baina bai, ondo nik uste dut. Hemen batzutan gauza asko ikusten dira eta gauza asko ez direnak gustokoak ere, jendea askotan desmadratzen da. Eta, hemendik ere egiten dute hori esatea hemendik, jendeak konportamendua hobetu behar duela askotan. Jende asko etortzen da, dastatzen du menua, oso ondo portatzen da, baina badaude batzuk, igual kuadrillak eta desmadratzen direla gehiegi. Eta hori ere ez dela ona guretzat eta ez da beraientzat, ez da inorentzat. Azkenean, sagardoa da produktu bat, zaindu behar dela eta balore bat eman behar zaio. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martxoan gelditu zen pandemiagatik. 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten sagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen. Gorrizon da, eta hemen nagusiki ordenagailuekin jolastukoa, joku ezberdinetara, adibidez LOL, Minecraft, eo nahi dituzuenak. Hau kuadrilla zona da, eta hemen ikusten duzuenez 3 telebista dazkagu, eta 3 telebista horiekin PlayStationa jungo dira, eta hau nagusiki PlayStation bostera jolasteko gunea da. Kaixo, egunon, TRB gara, eta gure lehen lana kaleratu dugu, Electric Eyes, eta bideoklipa ere grabatu dugu, eta zuenean bizi musika saioan 11 telebistan ikusteko aukera eskaini digute,
eta, placer bat da. Beraz, espero zuen gustukoa izatea eta animatzen zaituztegu saio hau ikustera. Eskerrik asko! Eta egunero bezala solasaldiari ekingo diogu jarraian, horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Ibon Meñika, eguerdion. Nekarri. Eta Neiko Ander Romero ere gurekin, eguerdion. Eguerdion. Bueno, etxegabeen auziarekin hasiko gara hizketan, izan ere aste honetan gertatutakoa jopuntuan jarri ditu berriro ere ez zenolako baliabideak diren, zenolako eskaintza dauden kaldean bizi direnentzat eta zenolako politika publikoak dauden ere gai honen inguruan, ezta? Gogoratuko dugu beste pertsona bat hildela aste honetan kaldean bizi zena, Boluetako auzoan hain zuzen ere bere etxolan sute bat piztuta, eta atzokoan ere kalean bizi zen emakume bat larri zauritu zen beste sute batengatik, ez? Hotz garai hauetan eta energia krisi betean, ez? Gogora ekartzeko moduko gaia. Bai. Ez da kasualidadea Bilbon gelditu izana, Bolueta auzoan gelditu izana nire ustez. Ze datu guztiak esaten dute pobrezia Euskal Herri mailan eta bereziki EAE mailan pobrezia mota desberdinak Bilbo eta Bilbandian batzen eta metatzen direla. Eta nik uste dut politika publiko zehatzak eman behar direla hildo honetatik. Bai, kalean bizi den jendentzat, bai beste pobrezia motak bizi direnentzat. Eta aipatu duzu hotza eta bereziki naupentzetan pobrezia energetikoan. Ohikoak dira horrelako sute eta sute txikiak garai hauetan baiteko instalazio zaharrengatik edo jendeak bilatzen duelako beroa hartzeko beste modu batzuk, eta ja hau bere gordintasunean ikusten dugu kalean bizi duen pertsonekin. Pasaden astean edo aurrekoan sartzen ginen berri batekin esaten zuena Bilboko udalak irekiko duela alberge berri bat. Eta alberge berri hori da Doneiako bidea egiten dutenentzat. Bitartean ikusten dugu nola Bilbon kalean bizi den jendeak ero eta arazo handiagoak dituzte eta nola haien egoera ez dan hobetzen eta are gehiago gero eta jende gehiago dagoela kalean lo egiten edo kalean bizitzen eta hori kezkagarria da oso. Bai, besteak beste, aterpetxe horiek, kalean bizi direnentzako aterpetxe horiek behin-behineko direlako, aldi baterako bakarrik ez horregatik askok eta askok ere esaten dute ez dutela bertaratu nahi. Bestela kalean duten toki hori galduko luketelako, ez? Beraz ere hori guztia hartu behar da kontuan, askotan esaten delako, ez? Bereiek ez dute nahi alberge batera joan, baina zergaitik ez dute nahi. Askotan alberge batera joatea prekarioagoa da kalean egotea baino, eta hori gure buruan izan aldala zorameneko gauza bat, ez, holan da. Ikusi dugu nora azken hilabetetan Bartzelonara bidez egin dituzten horrelako denboraldi laburrean egindako etxeak, kontainerekin egindako etxeak, kontainer industrialekin egindako etxeak, eta nola kalean dagoen jendearentzat bideratu diren, eta nola harrera oso ona izan duen, eta nola jende bati duintasun, duinezko leku bat ematen zaion bizitzeko. Taltean ikusten dugu Bilbon nola atzurin gertatu zena kantzen itzikerarekin, edo ikusten dugu oraindik polizia municipalan izan behin salatzen da jendeak kaletik botatzen duela eta esaten die joan zubi azpira lo egiten eta ez atzurin edo ez leku publikoetan lo egiten, hori itxura txarra emoten du, hori emoten du prioritatea momentu honetan itxurakeria eta ez noraiteko jendearen babesa.
Horrelako gertakari lasgarriak gertatu behar dira, ez? Gero berriro ere mahai gainean jartzeko horrelakoak. Bai, eta azkenean ez da lehenengo aldia, eta espero dugu azkenengo izatea, baina momentuz ez badira aurrera pausu gehiago ematen horrelakoak aurkituko ditu, eta horrelakoek badaukate arduradun zuzen bat, eta dela eskumenengatik udaletza eta diputazioa. Ikusiko dugu horrelako gehiagorik ez dagoen hurrengo hilabeteotan ere. Gaiz aldatuko dugu, eta atzokoan, Beatriz Artolazabal sailburuak esandakoak mahai gainera ekarriko ditugu, izan ere ikastolen mugimendua omentzeko ekitaldi bat baliatu zuen, eta frankismoaren aurka armak frankismoaren aurka armak hartu zituztenen borroka deslegitimatzeko. Esan zuen, etaren existentzia deslegitimatu zuela. Entzungo ditugu bere hitzak lehenik eta behin, eta gero komentatuko dugu. El nacimiento de la violencia de ETA como respuesta a la dictadura franquista no fue inevitable, fue un error. ETA fue un error desde su mismo surgimiento y, por tanto, ETA lo único que causó fue dolor y sufrimiento para todas las partes. Ez da lehenengo aldia, ez? Beatriz Artolazabalek horrelakoak esaten dituela, testuingurutik guztiz kanpo dagoen ekitaldi batean. Bai, gogoratu arazi behar diogu Artolazabal Andreari, oraindik orain, Eusko Jaurlaritzako justizia kontseilaria dela. Gogoratu behar diogu baitere horrelako adierazpenak eta horrelako diskurso bat plazaratu zuela ikastola baten urte-urren ekitaldi batean. Eta gogoratu behar diogu baitere, besteak beste diskurtso horietan aipatu zuenez, hurrengo belaunaldi baitere gonbidatu eta animatzen zituela frankismo garaian gertaturiko hainbat pasarte ezagutzeko, noiteko ez, aktibo izatera, uste dut lagundu beharko geniokela baitere, Artolazabali baitere, regimen frankistaren besteko hamarkadetan indarren esarrita egon eta gero, Euskal Herrian besteak beste gertaera asko emon zirela, berton, ez? Eta, erantzuten zuena izan zen, gainera, kontraposizioan jartzen zuen, ez? Violentzia armatu erabilitako noiteko burruka deslegitimatzeko bestelako bide batzuek baitere egiten zirela, ez? Eta frankismo garen egiten zirela, bat ez ere, euskal folklore, euskal kultura, euskal ikurrak eta barzaren zabalpenak egiten zirela. Gogoratu beharko diogu baitere, etaren sorreratik baitere, eta jende asko baitere, euskal folklorea, euskal kultura, dantzataldeak eta sustatu zituela. Besteak beste, inkluso batzuek, oraindik orain, bizirik dirauetenak, orduan sustatu eta sortu zutizten, pertsona horien ondorioz. Bigarren gogorapena inberko geniokena, da purtsu bet bere irakurketa baitere, orokortze edo integralagoa bihurtu aldera, esan beharko geniokena, frankismoaren aurka, burruka asko egon zirela, eta ez bakarreketakoa. Euskal Herrian ere bai, egon zirela komunistak, egon zirela anarkistak, egon zirela autonomoak, eta, por cierto, zenbaitzuek, haien ondorengo noiteko ideologiko eta politiko asko, batzuekin baitere gobernatzen dagoela. Beraz, galetu beharko nioke gure bori baitere, zer dan ezagutu beharko genuekena frankismoaren gaien inguruan, eta burruka ezberdin horiek deslegitimatzeko batzuek, eta intentzionari guztiz egindako deslegitimazio horiek, ze nolaiteko amnesia sortarazi behar dugun batzuek deslegitimatzeko eta diskurso horiek dauzkaten ankerkeriak. Por cierto, baitere, gogoratu behar duguna da, frankismoen aurkako burrukan, Eusko Alderdi Jeltzaleko besteak beste gazteek baitere, burruka horretan baitere, partaide aktiboak izan zirela. Eta batzuek baitere inkluso bizitza galdu zutela. Eta galdu zutela bizitza adibidez, 79. urtean, Artajok eta Azurmendik, egi batasunakoak zirenekoak, Iruñe herrian lergailo batzuk prestatzen zirela. Orduen, frankismoaren inguruko noiteko irakurketa egin behar badugu, ikusi behar duguna da, herri honetan, frankismo erregimen aurkako postura ezberdinak egon izan zirela, eta jardun horretan baitere, violentzia erabiltzen zutuzten, hainbat sektore taldek egon zirela. Eta nahiko zabala izan zala garai horretan. Baina hortaz haratago nik uste dut hor badaudela fondoko bi hausnarketa plantatu berko nizkiena gure bururi, eta batez ere horrelako ardura politikoa dituzten kidei edo arduradunei, ez? Batetik, Artolazabal Andrea Gasteizko udaleko hautagaia da. Galdetu beharko geniokena gure bururi da, horrelako diskursoak eta horrelako jardunak zilegia dira, beharrezkoak dira, Gasteizko udaleko noiteko alkatetza eskuratzeko, hori da alkatetza eskuratzeko bidea.
horrelako estilo, diskurso eta jarduna garatuko ditu alkate posibilitatea daukanean, edo izango danean, edo izateko aukera dauko zanean. Eta gero bigarrena bere alderdiari. Klaro, pertsona hau ez dago desligatuta alderdi baten posiziotik. Eta galdetu beharko nioke EAJ-ari, lerro ideologiko estrategiko honek nori egiten dion mesede. Eta batez ere, horrelako jarduneak eta horrelako diskursoek, beren eraikuntzan, zemotako ekarpena kontribuzio egiten duten. Nondik gatozen ezagutzaren beharra daukagu, baina jakin beharko genuke baitere, nondik gatozen guztiok, eta herri honetan egon direzen noiteko gertaera ezberdinen ezagutza integrala, gaurko iraren inguruko interpretazio bat eta biharkoaren eraikuntza egiteko. Eta partzialtasuna, amnesia eta deslegitimazio ankerrek ez dut inongo kontribuziorik egiten memoriaren eraikuntza integral batean. Eta, esatea ez, nola ulertu behar diren horrelako adierazpenak, kontestutikat, errelatoren bataia gainitzen ari garen honetan, hauteskundeak datoz ados, baina denak balio du, ez, galdera hori ere. Artolazabalekin, nik ez dut uste Artolazabalek historia ez dakinik. Seguru nago badakiela eta armak baino gehiago zirela, eta precisamente zala mugimendu kultural, politiko, sozial eta sindikal inkluso bat, eta bere osotasunean ulertu behar dela etaren ekinbidea urte horietan bereziki. Seguru nago ezagutzen dituela beste mundu guztian eta Europa osoan diktaturen eta fasismoaren aurkako mugimenduak nola emon ziren gudariak, berak, partizanoak, resistentzia eta bar, eta hori ez da trebituko deslegitimatzen. Seguru nago Artolazabalek badakiela, bai bere alderdia, bai beste alderdi askotan, armak erabili zituzten pertsonak egon zirela frankismoaren aurka, goratzen dugu, burrukatzeko, ni seguru nago berak hori guztia badakila. Orduan bi hipotesi ditu. Lehenengo hipotesia da, diskurtso hau egin du, hola albide gaineran ikastolan, ez dara edozein ikastola, Gasteizen, nolabaiteko errelatoa irabazteko. Gaztei eta orokorrean jeneri errelato bat irabazteko. Eta egiten nolabaiteko irakurketa historiko bat gaur egungo ikuspuntutik. Ez historia ez duelako ezagutzen, baizik eta interesatuta dagoelako nolabaiteko violentoak eta demokratak binomio horretara bueltatzeko. Hori da lehenengo hipotesia, strukturalagoa, eta gero dago bigarren hipotesia, dala askoz burdoagoa, baina gero eta gehiago indarrean dagoena eta da ayusismo politikoa. Hau da, edozein burrada botako dut, eta Artolazabal ez duenez inor ezagutzen, horren gaude Artolazabalen ingura hitz egiten. Eta, klaro, Gasteizen hori da, oso importante, Gasteiz hiri bat da, baina ez da hiri hain handia, eta kandidatuen edo eta gaien ezagutza oso importantea da. Hauek diren nire hipotesiak. Lehenengoa strukturalagoa, hori da Artolazabalek pentsatzen dagoena eta pentsatu balko genukeen abertzaletasun eta antifasismo izpin guztiaren gainetik pasatu egin da, eta berari bost. Edo bigarrena da, botako dut borrada bat, eta holan, telebistan agertzen daz, eta prentzan agertzen daz, eta zentroan kokatzen daz. Bi hipotesia hauek daukate helburu amankomun bat, eta ere gehiago Gasteizen. Eta da, Alderdi Popularraren bozkak lortzea. Eta horregatik egin du. Eta grabea da bere lerroko edo berak antolatutako ekitaldi bat baliatzea hau egiteko. Hori oso larria da. Baina are larriagoa da ez hautagai bezala baizik eta sailburu bezala horrelako adierazpenak egitea. Orduan esaten dugu, zergatik egiten du hau. Eta hor, galdera oso importantea bota du Ibonek. Eta bere alderdiak zer esaten du. Ze Euskal Alderdi Jeltzalean, nik pertsonalki ezagutzen dut jende asko oso duina, segurik egongo dala, ez dakit, sokean hau entzun ostean. Zer da, deriba ideologikoa, interes politikoa, ala estrategia desesperatu bat. Hori da, galdetu beharko geniokena Artolazabal Andreari. Argi dirudiena da, eta Javier Buzese Aranzadiko historialariak ere ala izaten du, ez? Nolabait frankismoa zulitzeko tendentzia bat dagoela, batez ere bigarren frankismo deituriko hori, ez da, eta indarrean sartu zenetik, eta aitzakitzat hartzen delako, ez? Berak orain tesian egindako lana liburu batean argitaratu du, eta besteak beste frankismoan Gipuzkoan eragindako 100 biktima izendatu ditu, identifikatu ditu, eta berak egin du gaurkoan gurekin bat, eta horrela azaldu du bere lanaren muina.
Liburu honetan edo tesi honetan dagona da motivazioko violentziaren sustraia azken hamarkadakoak, Euskal Gatazkaren lotuta, eta behin eta berriron saiatzen dutena da, zentro memorialetik edo beste instituziotik da, Euskal Gatazka hori ukatzea, ez da existitu, hemen bakarrik egun da violentzia bat, eta edaetarena, eta hemen demostratzen da datuekin nondik gatoz, nondik dator azken hamarkadako violentzia hori, azken hamarkadako Euskal Gatazkaren historiko horretan, violentzia hori guztiak, ez? Eta hemen daude datuak, eta nik uste demostratzeko edo relato partzial hori edo interesatua desmontatzeko modu hoberena da, ikerketa on bat. Hortxe, Javier Buzezen ikerketa hori orain liburuan argitaratuta, esan ezetako gogoratuz, batzuetan ere gogorarazi behar delako frankismoan luze izan zuela eta etzela 45ean bukatu. Besteak beste. Bai, eta batez ere, nik uste dut horrelako ikerketek eta horrelako lanek, eskerronekoa direla gauza askoren artean, besteak beste, ikuspegi zientifiko batetik baitere korroboratzen direzelako, zenbait konstatazio, eta askotan, lehen eneko handarrek aipatu duen, errelatoren batei horren testu inguruan, bestelako tresna bat bihurtzen delako baitere, ja ez dela bakarrik, parte edo posizio politiko batetik abiatzen direzen diskurso batzuek, baizik eta inkluso akademiatik edo ikerkuntzatik egiten dan nobeteko lanketa bat dan. Justo ustot, eren egun aurkeztu zuen ustot liburua, aurretik baitere bestelako gogoeta ezberdin batzuk luzatu ditu, besteak zeste Txabetxe-Barretaren erailketaren inguruko informazio guztia baitere plazaratu izan dute, eta horrelako entek eta horrelako instituzioek eta horrelako ikerlariek egiten duten lana nik uste dut asko kontribuitzen dutela baitere ezagupenaren ikuspegia baitere zabaltze aldera. Eta azkenik bestelako aipamen bat, bat egiten dut, eneko handarrek aipatu izan duen egite, eta gainera ez da lehenengoko aldia, gainera, Artolazabal Andreak egiten duen horrelakoa. Beste bat egin zuen baitere Elgoibarren memoria historikoan 36ko gerran kolumbario baten egitarau edo baten testu inguruan. Eta baliatu zen baitere bestelako espazio hori bere diskurso politiko hori gauzatzeko. Nik uste dut horrelakoek arduradekeria itzela izateaz gain eta daukaten intentzioli politikoa aztergai jartzeaz gain, badirezte dute baitere zelako talente politiko duen pertsona batetaz gauden hitz egiten. Nik uste dut debate asko egon aldirela eta debate oso interesgarriak gainera eta debate oso serioak. Melitón Manzanas edo Blanco akatzea zilegia zan, bai, ez? Kontuan izan da ze papera jokatzen zuten diktadura baten baitan, Mussolini inguruan hitz egiten badugu bezala. Zilegia zan, hauek akatzea, esan obrena, segurenik, baina obrena izango litzateke epaiketa bat, Nuremberg bat, baina hori esan emon, eta ez da emon harri egitzeako Espainian. Eta debate hori, hostiaz, debate oso sakona da eta oso serioa, eta horren inguruan asko hitz egin daiteke etikatik, inkluso moralatik, buenos y malos logika honetan, inkluso ere, hori eztabaidatu daiteke, baina horrelako adierazpenak egitea, seriotasun falta bat erakusten du horrek. Ze gaudena egiten da hori, trampismo politikoa, josismo politikoa, erabiltzen gai serioak, eta gure elkarbizitzarako eta gure memoria kolektiborako bere biziko garrantzia duten debateak, horrelako 10 minutuko deklarazio batean botatzen dozu boska batzuk lortzeko eta listo. Nik seriotasun, ez dakitan seriotasuna dan, kriterioa dan, katalanek zein deitzen duten hori, baina horrelakoa ez dakit berreskuratu edo gitzen, eraiki marko genuke ze ganera bete esaten dugu Euskal Herrian edo EAN politika gintza desberdina da, ikusten da batzuetzat ez dala. Baina, igual da deformazion profesionala, desobedientziaren inguruan hitz egiten du Artolazabalek, eta esaten du kaikoa eramatea, koloreak eramatea, menditaldeak, eta desobedientziaren inguruan egiten du, desobedientzia balioan jartzea. Atzo egon zan epaiketa bat, mokeko bikidei desobedientzia performance bat egitagatik Bilboko kuartel militarrean. Eskatzen dizkiete 8.000 euro eta 36 hilabeteko espetzaldia. Desobedientzia hori zilegitzat hartzen du Artolazabal Andreak? Desobedientzia aldarrikatu du demokratizaziorako tresnagiza, ezta? Zergatik ez du zer esaten horren inguruan. Ez zaio importa desobedientzia, ez zaio importa demokratizazioa, importa zaio boska batzuen mila joatea, eta hori
larria da eta gero eta gehiago ikusten ari gara gurean. Artolazabalen sailarekin lotura duen beste berri bat ere, justizia sailekin lotura duena, izan ere, Eusko Jaurlaritzak emandako 3. gradu bat atzera bota duelako, berriz ere Auzitegi Nazionaleko Auzitegi Nazionalak fiskaltzaren helegite baten ondotik oraingo honetan Asier Rodríguez Santurtziarraren kasua izan da eta Basauriko espetxera itzuli behar da. Hotza maigabe bat baino latzago, ta urteak egun baino gehiago, 574 oheur, samina zabaltzan. Batzuen ustez ordaintzan, dagokien zigorra. Esan dugu, 2021 urtearen erdialditik ona, 9 preso hiri dagoeneko, zehaztatu diete 3. gradu hori, baldintzak, naiz eta baldintzak izan, naiz eta Eusko Jaurlaritzak oniritzia eman, espetxe zaintzak oniritzia eman, Auzitegi Nazionalak ezeztatu diete, berriro ere kartzelara itzuli behar izan dute, 9 ez dira kasu bakanak. Bai, eta lehenengoko emon zirenean, zoritzarrez, ezagututa Auzitegi Nazionalak hartzen duen horreteko posizioak eta ze ekarrera edo ze ondorioak ekar ditzaken, bagenekien ez zela izango modu isolatu batean, Xabier Tristan eta Unifano eta horrelako batzuek baitere gertu zitzaienean, bagenekien hori zela izango kasu isolatu bat eta erantzunko ziola modu sistematiko baten logika bati eta politika ulertzeko eta aplikatzeko modu bati. Eta zoritzarrez badaude batzuek baitere atzera bota dituztenak eta hainbat badaudenak baitere helegitea esarria eta fiskaltzatik eta nola baitere ebazpenaren zain. Eta aurrikus dezakeguna zoritzarrez, egon daitezken bestelako kasu gehiago eman daitezkela Asier Rodríguezena kasu ez. Ni pertsonalki Asier laguna da ganera eta egon izan daz baitere, erakalean egon izan danean 3. graduan eta badakite ez direla gauza oso aringarriak horrelako egoera bat bizitzea, ez? Dakizunean, espetxe zigor oso baten zati gehiena betea daukazula, kalean baiteren horaiteko jardun bat baitere daramazuna, araudiak betetzen dauen eta eskaera guztiegin araberako baiteko, normatiba horre logikan kokatzen duzu zure burua eta Auzitegi Nazionalak hartzen duen jokabideen ondorioz berriro ere erabaki politiko batek atzera pausu batera eramaten zaitula. Gainera gogatu behar dugunean, Euskal Preso Politikoen kolektiboak harturiko bide judizialen horaiteko logikan kokatu dagoela, beraz, koka dezaketen nahi duten bezala, baina ez dio erantzuten soilik batzuek egindako bide bati, baizik eta hausnarketa kolektibo baten modu indibidualutako bide bati erantzuten diola, eta batez ere zein da atzean daukon horaiteko kontribuzioa. Besteak beste, atzean geratzea gatazken ondorioren aurpegi lasgarnetariko bat, Euskal Preso eta islarien presoen horaiteko errealitatea, eta bigarrenik batez ere, konponbide klabetan herri honetan aurrera pausoak emoteko ekarpen politiko humano militante bezala. Eta horren aurrean, batez ere, Auzitegi Nazionalak hartzen ari duen oztopo jarrera erabat salagarria da, eta besteak beste, Euskal jendarteak orain arte dispertsio politika eta salbuespen neurria desaktibatzeko egin duen presio zelako gaitasuna, beste behin ere baitere beharrezko izango da horri begira baitere fase berri honetan aurrera pausoak eman izateko. Ostirelan badago deialdi bat egina baitere bere herrian, Santurtzin, eta hor elkartasuna, bere harturiko konpromisoriko bideide ikustea eta pausoak ematen jarraitzen beharra azpimarratu beharko da. Zentzunetan bi gauza. Lehenengoa, honek argi usten du zer nolako desberdintasuna eta zer nolako distantzia ideologiko, politiko, soziala, finean, soziala dagoen Madril eta Euskal Herritik. Hemen ikusten ditugu 500 pertsona kalean konponbidearen alde, eta Madrilen ikusten dugu nola konponbidea ez horiek berdin zaiela, baizik eta horren aurka aktiboki egiten dutela. Aipatu dut lehen Artolazabalen zera aurreko adierazpenen aiusismoa ikusten dugulako, orain kritikatzen egon gara horrelako burrada bat botatzea, baina gero ikusi dugu bere sailburuan gauza batzuk gitzinez ondo egin direla, eta aurrera pausuak egon direla. Ondo txarto zer gustatzen minumi hori, baina aurrera pausu batzuk egon direla, eta hori txalokatzekoa da. Eta
ikusten dugu borondate politiko kontu bat dela. Legea aplikatzea borondate politikoa da, eta legea ez aplikatzea borondate politikoa da. Horregatik, ez egi gustatzen ez debate moralak, ez legalak. Hau da, politikoki erabaki da, bide emotea, bai euskal preso politikoen kolektibotik, baina baita ere instituzio batzuetatik, bide emotea horrelako 3. graduei, eta, osteaz, legea aplikatzea, ez ditzen dena aplikatzea, baina beste aldetik ikusten dugu nola beste borondate politikoa dago epaitegietan emoten dena, Espainiako epaitegietan bereziki emoten dena, eta da konponbidearen aurkakoa. Eta horrek esan nahi du dagoela botere bat, 3. boterea hain zuzen ere Madrilen konponbidearen aurka eta elkarbizitzaren aurka aktiboki egiten duena, bai fiskaltzatik eta bai epaileen aldetik, eta hori oso kezkagarria da. Bai, honen aurrean pausuak ematea eta hortxe dago erronka nagusia besteak beste. Ekonomiak gaia izaltu egin behar dugu eta Bizkaiko metalgintza ere izango dugu gaurkoan izpide, bihar espero zelako beste bilera bat astelenean izan zutenaren berdina, jarraipena hain zuzen ere gogoratu astelenean lehen aldiz bildu zirela sindikatuak alde batetik, Feben patronala, baina baita ere Eusko Jaurlaritza bitartekari lanak egiten eta mahai gainean jarri zuela Eusko Jaurlaritzak bere proposamena baita ere, eta horren jarraipena izango zen bihar, baina sindikatuek aipatu digutenez azkenean luzatu egin da, beraz, pentsatzekoa da baita ere luzatu egingo dela are gehiago gatazka hau, Iratze Azkuela sindikatuko ordezkaria daukagu pantaiaren beste alboan, kaixo Iratze? Kaixo eguerdion. Bueno, Jaurlaritzaren proposamena, aipatzen genuen, astelenean egindako proposamen hori motz dela, hori argi esan duzue. Bai, hori da. Bueno, gogoratu nahi dugu, agian errepaso txikitsu bat egin behar dugu, nola ja Bizkaiko metalan 3 greba ziklo egin ditugula eta beti esan dugu nola zikloen artean negoziazioari tartea eman nahi diogu, horrela egin dugu eta orain horretan gaude ere. Orduan, 11 greba egun horien ondorioz, bai dela egia, aurrera pausu batzuk mahai gainean zeundela. Esate baterako guretzat oso garrantzitsuak zirenak. Alde batetik, negoziazioa hasi zenetik, patronalak hasieratik nahi zituen atzera pausuak, 3 puntuetan, malgutasunean, salario realetan eta beraien igoerenetan ere atzera pausuak nahi zituen, eta bajetan eta beraien osagarrietan hori kobratzeko orduan baldintzatzea. Orduan horiek ziren atzera pausuak. Orduan horiek mahai gainean ja ez daude atzera pausu horiek. Gero beste alde batetik esaten genuena zen, modu baten edo bestean hitzarmenaren bigentzian edo indarraldian erosalmena bermatuta egon behar zela, eta formula bat dago hori horrela izateko, eta gero beste 3. puntu garrantzitsua zen, nola subrogazio eskubidea handitu behar zen beste kolektiboentzat, eta 2019an aurrera pausu oso handi bat eman zen eskubide hori lortzen mantenimendu lanetarako, baina orain luzatu da edo mahai gainean dagoena da zuntz optikoa eta telefonia mugikorrarentzat ere subrogazioan ditzea. Horiek zeunden. Baina horiek aparte eduki gehiago egon behar ziren mahai gainean akordio batera heltzeko. Eta azken greben ostean patronala ez egoen prest. Ez da eduki gehiago mahai gainean jartzeko, ez da inkluso oso jarrera bortitzarekin eta prepotentearekin etorri zen greben ostean. Orduan, Eusko Jaurlaritzak astelenean egin zuen proposamenarekin bai dela egia aurrera pausu batzuk daudela, baina bere osotasunean ez dira nahikoak akordio batera momentu honetan heltzeko. Beste bilera baten zain zaudete, oraindik ere datarik ez duena, bihar egiteko zena baina atzeratu egin zena. Uste duzue klabea edo gakoa izango dela Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza hori zein punturaino lagunduko du korapiloa askatzen honek? Ez da klabea izango bitartekaritza akordio batera heltzeko. Akordio batera heltzeko klabea izango da patronalaren borondatea.
Kasu honetan, Eusko Jaurlaritzaren papera edo mediazioaren papera, gogoratu nahi dugu nola, parlamentuan, legebiltzarrean, EH Bilduk galdera bat egin zion enplegu sailari eta konkretuki Idoia Mendiari Bizkaiko metalaren harira. Eta Idoia Mendiak esan zuena izan zen edo luzatu zuena zen aukera bezala mediazioarena. Orduan guk egin duguna izan da, ikusita patronalaren jarrera, azken grebak eta gero, non ez zuen ez da inkluso jesarri nahi beste bilera bat eukitzeko mai negoziatzailean, erabaki genuen aukera hori onartzea. Batez ere, ea horrela patronala jesartzen bazen. Hori da, hasieratik Eusko Jaurlaritzak eduki behar izan zuen papera gatazka honetan, eta edozein gatazkan. Ze bai, gogoratu nahi dugu eta, salatu dugu, eta jarraitzen dugu salatzen nola orain arte Eusko Jaurlaritzaren papera eta batez ere segurtasun sailaren papera gatazka honetan eta beste gatazketan ere, baina gatazka honetan izan da, greba egunetan langilea jipoitu eta ospitalera bidali, gero montai polizialen bidez, langileak inputatu eta momentu honetan 10 langile ditugu inputatuta Bizkaiko metaleko grebengatik. Ere gogoratu nahi dugu nola isun ekonomikoak heltzen ari dira etengabe, eta horren atzean argi dago erabaki politiko bat dagoela. Ertzaintzaren, ertzaintzak horrelako impunitatearekin ibiltzeko erabaki politiko bat dagoela. Orduan, ez dugu uste alde batetik mediazioa izango dena akordioa ekarriko duena. Ez dakigu akordioa egongo dena ala ez. Gaur egun ez dago. Dakiguna da izan dela tresna bat eta tresna horren bidez lortu duguna izan da berriro patronala mailan jesartzea. Ari da hain zaila, gauzak lortzea Bizkaiko metalgintzan urte beteko gatazkaz ari garelako. Zergatik, barkatu, lehenengo zatia zaitut entzun galderena. Iratze, zergatik, hori zen galdera. Bale. Zergatik, Bizkaiko metaleko hitzarmena delako Euskal Herriko garrantzitsuena. 56.000 langile daude afektatuta hitzarmen honengatik. Orduan, zer gertatzen da? Hitzarmen honetan lortzen dena Bizkaiko metala baina haratago doa, eta are gehiago, eta hitzarmen honetan lortzen dena edo lortzen diren hobekuntzak borrokaren bidez badira, mezua oso argia da, eta horren beldur dira. Hau da, ez dute nahi langileen batasuna, ez dute nahi langileak kaleetan eta enpresetatik kanpo, enpresetak eta produzioa gelditzen eta kalean borroka batean ez dute nahi, eta ikusten bada hori dela bidea langileen lan baldintzak hobetzeko eta bizi baldintzak hobetzeko, hau esaten den moduan efekto rebote, ezta? Eta gu argi daukagu. Hemen Bizkaiko metaleko langileen lan baldintzak eta bizi baldintza daude jokoan, baina hau haratago doa. Da klase gatazka, klase borroka eta hori da. Ikusiko da korapilloa azkatzen den urrengo bileran eta bien bitartean ez dakite aurreikusita dituzuen grebagun gehiago? Lehen aipatu dudan bezala, guk akordiorik ez dagoen bitartean borrokatzen jarraituko dugu. Momentu honetan negoziazioari tarte bat ematen ari gara, baina bai dela egia ere gauza bat dela grebak, baina greben tartean ere ez gara gelditu eta mobilizatzen egon gara, eta gogoratu nahi dugu nola azken 2 astetan 3 mobilizazioak egin ditugu, eta hain zuzen ere epaitegi desberdinen aurrean lehen aipatu dudanagatik. 10 langile inputatuta daudelako beraien lan eskubideak eta bizi baldintzak defendatzeagatik. Eta datorren asterako ere mobilizazioaren bat aurreikusita daukagu, orduan akordioa lortu arte borroka egongo da, hori argi daukagu. Oso ondo, Iratze Azkuelab sindikatutik adi jarraituko dugu. Eskerrik asko.
Bale, zuei. Zakete, zerbait gehiago gehitu nahi duzuen, nahiko zehetu eta hitz egin duelako iratze askoek, ez? Batez ere nabarmentzea, behin eta berriro maila honetan ere aipatu izan dena, ez? Metaletik harago doan auzi baten inguruan ari garela hitz egiten eta beraz pisu handia duen gatazka batela. Nik uste dut, lehenengoa, eta askotan esaten ez badut ere, balioan jartzea Eusko Jaurlaritzaren zera erabakian mediatzailea izateko, etengabe ikusten nahi gara Eusko Jaurlaritzak erantzuna dela, hori enpresa eta sindikatuen arteko gatazkak dira eta gu ez gara sartuko, eta ikusita zer tamaina daukan protesta hau edo gai hau erabaki du. Ea animatzen dan, eta hurrengo gatazketan edo hainbat gatazkak daudela eta egongo etorriko denak, beltan ere mediatzaile gisa parte hartzen duten. Ja falta da bakarrik hurrengo pausoa, eta hurrengo pausoa da ez lerrokatzea denbora guztian patronalarekin, ezta? Ze oso ondo dago mediatzea, baina mediatzea ez da negoziazio batera joatea parte baten hitzarekin. Ja, saltito txiki eta handi. Hori falta da soilik. Eta ere esatea ez dute mediatu intzarte, baina bere instituzio eta nagusietako batek bai mediatu du Ertzaintza. Ertzaintza mediatu du porrekin eta isunekin, eta hori izan da Eusko Jaurlaritzaren zera erantzuna denbora guztian. Beraz, igual gutxirekin konfirmatzen naz, baina aurrera pausu batua da. Eredugarria da metalaren borroka bai Bizkaia bai Gipuzkoan. Ez da borroka bakarra, egia da kuantitatiboki eta igual simbolikoki oso importantea dela, baina etengabe daude kontzentrazioak, grebak, mobilizazioak, ikusi genuen atzo beltan Eusko Jaurlaritzaren batean zera etxeko langileek berriz ere kontzentrazio bat egin zutela eta hori ere balioan jarri behar da gutxi izan arren edo oso inbizibilizatuta egon arren, baina neguak ez du gelditu udazken mugitu hau, ezta? Uda berri barkatu mugitu hau, gehiago etorriko da, eta adi egun barko gara, eta Eusko Jaurlaritzak animatzen den, eta beretan mediatzaile lan bat egiten duen. Dauzka oso modu bereziak, mediatzaile lanak egiteko, eta batez ere, leheniko Anderrek eta Iratzek aipatu duen moduan, Ertzaintzari baimena edo agindua emoteren bitartez mediatu izan du orain arte. Ia bestelako jokabide bat hartzen duen mediazioari dagokionean. Ustot azkeneko urtean baitere, justo ez, aipatzen denen lotik, konfliktibidadea edo lan gatazkak baitere areagotu dira 130 baino gehiagoko bat. Aurrekusi daitekena da, egoera hain konplexu honetan eta testuinguru honetan, horrek bere baita mantenduko direla eta seguramente areagotuko direla edo batzuk kronifikatu daitezkela edo kronifikatzen ari direla, ez? Eta horren maila batean, isladatzen du zenmotako panorama baten aurren aurki gaitezken, ez? Gainera testuingurua gainera zerako egoeratan kokatzen garen, ez? Iratzek aipatu du, patronala lan baldintzak izostu ez dakizin bat denboratan, behar beste ez dire zenoeteko igoera simboliko batzu baino ez planteatzea, eta noz eta gainera 2008 geroztik langileen noiteko erosmen ahalmena berantzka kolorabi batean dagoenean. Orduen, langileen borroka bereien eskubide eta lanpostuen defentsan egitea zilegi eta beharrezkoa da. Aipamen oso berezi bat, justu baitere, Iratzek aipatu duen, langileen eta batez ere momentuetan sindikatu gehienen batasuna. Eta horren mailatean zelan kokatzen duen eta zelako ezaguarria barneratzen duen. Eta azkeneko puntua lenguaren testuingurari, justu lehen etxagabeen elementuaz egun gara hitz egiten eta erosmen ahalmen horren horieteko berakada horren logikan, gaur da eguna langile klaseak batez beste, bere soldata garbiaren 150 baino gehiago bideratzen duela alokairura, emakumezkoen kasuan are gehiago. Horren maila batean jartzen gaitu, zelako laginen testuinguran aurkitzen garen, eta presioen igoerak eta barrak dauden testuinguran. Orduen, honek baduka zentzu guztia eta batez ere, langile ikuspegiti baitere jartzen duen horieteko ataka batean. Eta da, krisi estruktural hau nork ordaindu nahi duen eta nork nahi duen ordainarazi, ezta? Eta horren aurrean, langile eta klase batasuna
elementu ezinbesteko bat da. Eta egia da askotan Maionen bueltan oso pesimista jartzen garela, egia da, kezi kolapsoak, kezi instituzioak, kezi langileen egoera, kezi gazteen egoera, eta baina ikusten da, eta berriz ere ikusten dugu, etengabe ikusten ari gara, borrokak balio duela, eta borrokatzen dugunean, eta bereziki batasuna dagoenean, baina inkluso batasun barik. Borrokatzen danean, eta jendea kalera ateratzen danean, eta grebara joaten danean, eta pankartak jartzen dituztenean, eta desobedienteak direnean, eta bar, jipoiak jasotzen ditugu bai edo jasotzen dituzte, baina ere gauzak irabazten dira. Eta hori bere biziko garrantzia dauka, ziklo elektoral bat dator, ziklo elektoralean mundu inori esaio gustatzen horrelako gatazka handiak egotea, baina gure bizi baldintzak gero eta okerragoak dira, eta horretaz ateratzeko ikusten ari gara berriz ere mobilizazioa eta orokorrean gatazk eta batasunak bere biziko garrantzia dutela eta gakoak direla gure bizi baldintzak hobetzeko. Beno, hemen horrelako mezu positiboak ere beharrezkoak dira egia dari. Ez dakit, gaizatatuko dugu, kiroletara begira futbola zaleak zarete, badakit, baina atletik zaleak, zuen kasuan ez dakit zior, bai, biak, ez zarete futbol zaleak. Dago atletik eta futbola. Bai, hori da. Osasuna eta Sevillaren arteko atzoko partidua komentatzeko ekarri dugolako mahai gainera, ez, badakizue azken aldian izandako debeku eta liskarren ondorioz gertatutakoak, ez, atzokoan Osasuna eta Sevillaren aurkako Espainiako koparen final laurdenetako partidu hori jokatu zen, eta bat baino gehiago ziurazko baloiari begira egon beharrean, armaiari begira egongo zen. Nerea Garzia, konta iguzu? 18 urte eta ondoren Osasunak finalerdietara ailegatzea lortu zuen, baina atzo ez zen albiste bakarra izan, banderak eta ikurrinak ere protagonistak izan ziren. Azken egunotan polemika sortu da ikurrinak eta Nafarroako banderak zadarretik kendu zituztelako. Kalera atera gara herritarrei galdetzeko zer pentsatzen dute honi buruz. Niri iruditzen zait beste dozein bandera bezalakoa dela, gainera ofiziala da orduan ez dakit zein den zergatia kentzeko. Lotxagarrie, benetan lotxagarrie, ikurriña bat kentzea eta Nafarroako bandera bat kentzea hori ezin dalako ni pentsa dut dalako herribet eta hori gertatu arren hori guk borrokatu behar dugu ledekogun herri eta guk uruzen gauzek. Sinceramente no me parece muy bien porque es algo que nos representa y debería de estar ahí. Uste dut jende guztia daukala eskubidea nahi duten ikurriña horra eramateko eta kentzea edo ez kentzea uste dut ez dela egin behar. Donde forma parte casi de una identidad de un grupo de gente, pues tampoco una bandera, por ejemplo, de una peña no la van a quitar. Entonces, me parece una tontería. Ez dakit oso txarto irutzen zait, norberak eraman aldu nahi duena zelaira eta ez dakit. Txarto irutzen zait beste batzuk, beste zelai batzuetan erabaten duten nahi dutena eta hor justo kentzea ikurriña bat eta hor segurata batzuk ez zait ondo iruditzen ez dakit. Azken egunotako eta azken aurreko partidako liskar eta debekuen aurrean atzoko irudia oso bestelakoa izan zen, erantzun bezala, ez da, Ibon? Bai, lehenengo behar duguna da, zoriondu Osasuna. Kriston denbora egiten ari da, oso jarrera honegaz eta gainera salego itzel bat daukola. Eta ni bereziki uste dut hori da lehenengo eta garrantzitsuena. Baina, karo, ja aferari lotua, zoritzarrez ez da lehengoko aldia, Zadarren eta beste hainbat zeleitan gertatzen da, baita ere Samamaisen gertatzen da, niote horrez dago alderik. Eta oraindik orain badaude galdera batzuk baitere erantzun gabe, ez dago araudirik horren inguruan, eta galdetu beharko genioke orduen, zergatik hain arbitrarioki horrelako jokabide hartzen den. Eta gero bigarren galdera bat, eta nork emon zuen horrelako jokabide bat hartzeko agindua, ez dago oraindik orain argi, poliziak, segurtasun sailak, klubak, hori berez adirazio omen zuen bezala, segurtasunekoak gatazka edo talka onzieneko unean, erantzun horiek ez daude, eta horren arabera baitere, norberak hartu beharko lituzke erantzunak horiekiko jokabidea, jokabide horiekiko ez. Baina, horretaz haratago, badago fondoan bestelako, uste dut, bestelako eztabaida batzuk. Zoritzarrez, edozein ikur egon barko litzateke presente nahi izan ez geroan, baina ikurriña batez ere, eta Nafarre banderak, badaukate bestelako simbologia bat, eta erantzita daukaten doiteko simbologia bat da. Eta ez da kasualidade ikurriña bat baitere ez, horlakoki kentzea. Gogoratu behar dugu,
Iruñean, txupinazo batean, ikurriña ateratzeagatik pertsona batzuk atxilotuak eta espetxeratuak izan direla. Eta hori hainbeste, hori da hamarkada bat, ez da hainbeste. Eta hori berez, herri honetan gertatzen den eventutariko bat da ez, eta Nafarroan bereziki. Eta gero, bigarren elemento edo bigarren eztabaida ez. Zenbat aldiz entzun dugu, batez ere autoride batzuetatik, gehiegizko politizazioa dagoela futbolean, eta gai batzuk, ez, politikatik kanpo egon beharko lirateke, ez. Hemen Bilbon asko da jaiekiko baitere, bez? Despolitizazioaren oiteko jokabide mezu asko luzatzen dira, ez. Despolitizazio ulertuta baitere dela, espazio publiko batean, aldarrikapen eta sektore askoren oiteko aldarrikapenen, ez dakit, ez, galerazte bat, ezabatze bat, edo ez agertze bat, batez ere ulertuta despolitizazioa da. Zer, politizazioa justo edo politika bera, bere orokortasun ulertuta futbolean, ezer politikoa badago gaur egun munduan, mundu osoan, futbola da. Eta aldiz, ez da baidoik, saiestu guri dira. Eta nik bereziki aipamentxo bat, eta da, uste dut gainera, Sadar bada, gaur egun Euskal Herriko estadioetan, koloretsuen dan estadioa. Eta uste dut hori benetan herri baten izpilua ere badala. Eta uste dut kontrako norabian jarri beharko genukela, prestigetu beharko genuken zerbait da, eta ez erreprimitu. Nik hartuta Ibonek esan duena hiru idei nagusi. Lehenengoa da, politizazioaren inguruan, igual gaiarekin zuzenean lotuta ez dagoena, baina netzat igual politena da, herri honetan dekogun oberena da, herri honen politizazioan baina. Ze politizazioak parte hartzeak hartzen du. Eta gero eta gehiagoren parte hartzeak esan nahi du demokrazian sakontzen dugula. Hau da, hori positiboa da. Eta berez futbolean nun mezu herrikoia edo jarrera edo festa, edo armaietan festa herrikoi bat edo ulerkera herrikoi bat emoten zaiona hori ikustea daudela aldarrikapen desberdinak, identitate desberdinak, simbologia desberdinak, hori positiboa izan beharko litzateke gorroto mezuak kenduta noski. Zentzu horretan, ongitorri politizazioa eta ea mundu guztia politizatzen dan, ze horrek demokrazia ekartzen du. Bigarren ideia da, klaro, ezin dugu ahaztu hau Sadarren gertatu dela, hau Nafarroan gertatu dela, eta Ikurriñarekin gertatu dela. Ez da kasualidadea. Oso lotuta dago sentimendu antibaskista baten Nafarroaren Nafarroaren populazioaren parte batean edo inkluso alderdi politiko nagusian, eta hori holan da, eta jakin behar dugu, eta askotan hasten zaigu, baina noizean behin ikusten dugu berriro ere eta esango dut, zentsura politikoa, ez da futbola, da zentsura politiko ekime bat bideratzen dela aurrera. Zen ez naz futboleroa, baina bai ikusten dut nola futbolean etengabe, beste hainbat arloetan bezala, baina futbolean etengabe eta bereziki Nafarroa, baina ez horiek zentsura politikoa aplikatzen dan, kasunetan Ikurriñaren aurka. Eta hortik salto egiten dut, hirugarren idei batera, futbolaren inguruko hausnarketa txiki batera. Eta oso ondo esan duzu, nork eman zuen agindua. Zemoten du bereziki futbolan, eta bereziki futbolan segurtasuna, futbolaren eta zelaietan segurtasuna eramaten duten artean, nola ultrak dauden zuzenean kanpoetan lanean, eta ez soilik ultraena egiten. Eta ultraena egiten duten segurtasun zerbitzuetatik. Hori futbolean eta futbolatik kanpo gertatzen da, baina futbolean oso evidentea da. Zergatik kendu zuten Ikurriña, nork agindu zuen Ikurriña kentzea, eta zergatik dira hain beligeranteak Ikurriñarekin, eta gero bestelako gorroto diskurtsoak, irainak entzuten direnean, ez da ezer gertatzen. Zergatik futbolean izan alzara homofobo bat, ratzista bat, edo klasista bat, eta ezin dozu Ikurriña bat. Erakutzi Ikurriña ez danean, zera danean, bandera ofizial bat berez onartuta dagoena. Hiru hausnarketa hauek eta, sobre todo, Nafarroako kontestura eraman da, nune polarizazioa asko zendiagoa dan, eta nune batzuen fasismoa etengabe ataratzen dan, mai gainera.
Atzokoa bezalako egunak mekanismo guzti hori aurre egiteko eta erantzun bezala ere balioko dute. Nazioartera begira ere jarriko gara, nahiz eta minutu gutxi falta diren solasaldia amaitzeko, baina egunetako gai nagusitakoa ere izan delako, ez? Tankeak bai bidali ez, bidali Ukrainara zer egin NATOren behar hori ere gerra beste kakotx bate eskalatzeko, eta azkenean argi berdea eman diote tanke horiek Ukrainara bidaltzeari. Ikusi dugu, Ukrainara bidaliko dituztela tankeak estatu batuek bai, Alemaniak ere, baina berriki jakin dugu baita ere, Espainiar estatua ere, bertan izango dela, tankeak bidaltzen ez da, eta honek zatiketa ekarri du, investidura blokearen artean, ikusi dugu Euskal Taldeen artean ere, Euskal Herria Bilduk argi diola, ez dutela babesten, baina EAJak bestaldetik argi eta garbi ikusten du tankeak eramatearen beharra, ez? Hor ere, bakoitzak zenolako erabakiak hartzen dituen, eta zenolako ondorioak ere dakarren. Zenolako hausnarketak bideratzen dituzue honek? Nik erabaki guztien edurrean, nik uste dagoela galdera bat egin beharko geneukena gure buruari eta orokorrean hartzen dituena eta da kui prodest. Noren onuran egiten da. Eta kasu honetan esatea onura Ukrainiako populazioarentzat izango dela duda asko ditut honetan. Gerra luzatzea eta gainera Ukrainiak ez du irabaziko eta Errusiak ez du atzera egingo tanke batzuengatik. Beraz, nork irabazten du? Ze enpresek eta ze herrialdek irabazten dut eta ze pozik dauden Amerikako estatu batuetan honekin eta Errusian bere barne politika represiboa aurrera eramateko. Beraz, hori lehenengo zera. Eta hasi dugu Altarazabalen inguruan hitz egiten, eta Altarazabalen inguruan amaituko du gaur ere nire espitza. Claro, diktaduraren aurka egitea, armekin bazen ere txarto omen dago, baina Aitor Esteban euforikoa egoan tankeak bidaiko zirelako. Diskurtso antimilitarista bat garatzen ari da, baina ikusten dugu politika belizistak direna, aurrera eramaten direnak, eta antimilitaristak epaitzen dituzten bitartean, eren egun ikusi genuen bitartean, beraz, ze pena belizismoak Europan berriro ere irabazi izana eta diplomaziaren kontzeptua ahaztu izana. Igual lapurtzeko, ni nator eta batez ere igual bi okostazio edo bi ondorio, batetik, Europar Batasunak NATOren posizio eta noiteko estrategia militarrarekiko ze lerrokatze sutsua duen, eta horren maila batean adierazten duen subirutasun falta eta estrategia falta, gatazka baten aurrean. Eta horren maila batean, sakoneko hausnarketa batera ematen gaitu, panorama politiko globalean Europar Batasunak ze posizio eta ze aldartearekin erantzun beharko lioken, apurtxu beteneko handerrek bukaeran heldu dionen ikuspegitik. Eta bigarrena besteen beste, hemen irabazleetariko bat argi dagoena da sektore industria militarraren sektorea da. Azkeneko urteetan eta badeziki azkeneko urtean kriston goraka daukin dituzten irabazietan, eta izaten jarretuko dute. Eta hori nolabait ere normalizatzen ari da, marko politiko orokorrean normalizatzen ari da, eta horren maila baten dituen arrisku guztiekin. Eta lerro horretan edo zentzu horretan, argi dagoena da,
gerraren gorakadarik ez eskatzen edo aldarrikatzen jarraitu behar dugula, eta hori ja maniko prekupantea da bere baitan, ze besteak beste egon beharko ginateke, oinarritzen posizio politiko edo sozial bat, gehiago elkarrizketan, diplomazian eta horrek duen dimentsionatze guztiekin, eta batez ere, gerraren amaierara eraman gaitzaken noiteko testuinguru baterantz, eta ez gaur egun gorakada belizista izugarri batean. Eta gorakada belizista horri besteak beste ez, galderari baitere apurtxuet helduta, hasierako galderari, nork irabazten duenen gainean, marko mentalean irabazten dituzten zenbait indar ideologiko oso muturreko eta arriskutsuek har dezakete protagonismo gehiago. Eta horre baiaten zer gogotatzera marko gintuen. Baina, zenolako bilakara duen honek eta herrigintzaren partetik ere zenolako pausoak eman daitezkeen mezu positibista horri helduta. Bueno, hemen utzi behar dugu gorko solasaldia, eskerrik asko beste behin ere Ibon Meñika eta Eneko Ander Romero gurean izateagatik, eta eskerrik asko zuei guztioi ere bataiaren beste alboan zaudeten guztioi izan ere gaurkoan agurtu behar naizelako, gaur izango delako nire azken eguna magazineko gidari gisa besterik gabe badakizue ordu betatik aurrera eguneroko albisteak dituzuela Carolina Suárez lankidaren eskutik ondo izan. Kaixo, Afrika